Ez dakizu ordu dan, ere? Ordubile pasiak, ja. Ordubile pasiak? Ui. Gutxi pasiak. Amar gutxi pasiak. Bueno, eseriko zate, ez honi bakarrik egon dagote hemen eserita. Oso itxura, ez dakitzen maten du hola. Hau eta beste. Bueno, hasiko gea, Arratsaldeon beraz eta ongi etorri guziak Hendaiara. Ongi etorriak Akelarrek aurten antolatu duen irakurraldi publikora. Akelarre diot, baina nor da Akelarre? Ezagutzen ote duzue denok Akelarre nor den? Bai, bueno, dena den ez dakiten entzatzen Hernanitik eta etorri dira batzuk, eta esplikatuko dugu Akelarre kultur talde bat dela eta euskararen erabilpena bultzatzen duela antolatzen dituen ekintza guzietan. Zer egiten du Akelarrek? Bi jarduera edo ekintza mota betetzen ditu Akelarrek. Lehena dantza, hori badakizuela, eta bigarrena bestelako kultur animazioak bultzatzen ditu. Dantzari buruz, begira zazue, 70 haur, 6 urtetik 14 urte bitartekoak, eta izaten ditu bererekin, eta erakusten die dantzak egiten, dantzatzen. Gero, baditu baita ere beste 40 gazte eta heldu eien inguruan. Baditu 5 musikari, eta baita ere 5 erakasle bolondrez, 8 saio edo kurtso egiten dituztenak astero aurrei dantzak erakusteko. Eta baditu baita ere 8 jostun bolondrez. Bueno, dantza mundua hori da, baina jakintzazue Hendaia hornitzen dutela eta betetzen dutela dantzaz urtean zehar. Urtarrilean bisintxotan parte hartzen dute, maiatzan dantza karrikan egiten dute, dantzari txikin parte hartzen dute eta dantzari gazten ere bai, uztailan gazte eta helduen dantzaldi antolatzen dute Sokoburun, eta agorrilan Euskal Bestan parte hartzen dute. Hori ez dela gutxi, gainera, bestelako animazio kulturalak ere bultzatzen ditu Akelarrek, ala nola, otsailean iauteriak antolatzen ditu, beste talde batzuekin, baina parte hartzen dute. Martxoan, udaberriko besta, pirritx eta porrotxekin. Ekainan eta azaroan, txontxongilo egunak antolatzen ditu, eta batez ere azaroan eskoletako aurrandana batek parte hartzen du. Eta urtean zehar literatura talde bat ere badu, bultzatzen du, liburu irakurketak egiten dituena, eta gero maiatzean hitzaldia ematen duena ere. Ekainan, eta ekainan bukatzeko, ekainan, Akelarrek irakurraldi publikoa antolatzen du. Sortu dugunaz, harro gaitezen, egiten denaz goza dezagun, eta eskaini diezaiogun gure babesa baliosa den horri gaur, biharko utzi gabe. Hori da gure mezua Akelarreren partez. Gero, gaurkoari buruz hitz egingo dugu, edo aipatu nahi dizuegu alare zerbait. Gaurkoa irakurraldi publikoa da. Gu, pozik eta ilusioz beterik aritu gara urten ere irakurraldia prestatzen. Poz berezia edo betea dugu aurten, aurrainitz hurbildu zaizkigulako, eta aurroiek ikastolako jardueretan, udaleku taldean, udala isialdi zentroan, dabiltzan 80 bat aurrek parte hartuko dute gaur. Ez denak etzarete hemen, 80ak. Batzuk bideotxo bat egin dute, dantza, musika, eta bideotxoa bidali digute, eta besteak hemen zarete. Bakoitzak bere mailan bertsoa zer den, mailalen nor den, pixka bat ezagutu zalere. Eskertu nahi ditugu, Kristina eta begirale guziak hemen direnak eta gero agertuko direnak, egin duten lan guziarengatik. Eta nola ez aipatu, Beñat Etxepareko irakasle eta ikasleak. Basoa prestatze garai hauetan,
aurten ere ez dute huts egin eta hemen izango ditugu gurekin. Denetara beraz, 80 haur eta 70 heldu pasata izango gara zuen aintzinean edo jendearen aintzinean. Irakurraldiaren bigarren helburua beraz, betea da. Esan nahi baita, adin guzien nahasketa. Hasi 2-3 urtetik eta 80 urte bitartekoak hemen elkarrekin erabatera edo bestera izango gara gaur. Euskal hitzaren edertasuna, gure literatura, horra irakurraldiaren lehen helburua. Orain arte prosan idatzitako liburuak irakurri ditugu, baina aurten ez bakarrik prosak, bertsuek ere zabal bere leku hartuko dute hemen. Euskal Herrian eta beste herrietan ere literatura frango kantatzen da. Baina Euskal Herrian literatura asko neurtzen, errimatzen eta kantatzen da. Eta gaur, denen artean, hitzen edertasun muestra bat ozen emango dugu. Ozen transmitituko diogu jendeari, bertsolariek egiten duten bezala. Bestalde, ikusi duzuen bezala, liburuska bat osatu dugu, irakurriak eta kantatuak izanen diren tekstu guziekin, naiz ohartuko zareten azken uneko aldaketa txiki batzuk badirela bertan. Beti bezala zuzenean streaming bidez ikusten ahalko da irakurraldi hau, eta gure aurkezpenaren ondotik, Kotxe Zenarro Auzapez jaunak emango dio hasiera irakurraldiari, eta gero Maleruski ez da gurekin geldituko, lagun baten ehorzketa dela, eta gaur batzuk faltatuko dira familian edo lagun artean ehorzketak dituztelako. Horra, eta orain, Maialen Lujanbi hori zerbait esan beharko dugu, behintzat gazte hauek ongi gogoan artezaten. Eta nik uste denok, hemen garen guztiok deskubrituko ditugula gauza batzuk. Bertsolaria dugu aurten irakurraldian. Nork ez du ezagutzen Maialen Lujanbio Zugasti. Hernanin jaioa 1976 urtean, eta bertsolaria gazte-gaztetatik. 14 urterekin, txikien mailan, txapela irabazi zuenetik, ez da gelditu lan etengabean eta sariak irabazten. Ezagunenak 2009 eta 2017ko bertsolari txapelketa nagusiak, biztan dena. Bere biografiak dio, begira zazue, arte ederretan lizentziaduna, bertsolaria afizioz eta ofizioz. 2001an arte ederretan lizentziatu zen Bilbon eta bere egina izango du horrek proiektu berrietara zabaltzeko nik uste. Bestalde, esan izan du herritik hirirako aldaketak ikuspegia aldatu zidan bizimoduaren hainbat alorretan. Beraz, horrek ere badu bere esanahia. Baina gero, 2000 eta 2001an, sartu zen proiektu batean, Pangea izena duena, eta nik ez dakiz zesan nahi duen Pangea, gero behar bada esplikatuko digu berak. Baina, holako proiektu batean sartu zen, eta badakizu ezertzen proiektu horren helburua, kontinente bakoitzaren lurrazaleko punturik basuena ezagutzea. Esango ia zuen eri, baina hori egin zuten. Eta hori egin zuten 12 euskaldunek. Estatu Batuetan izan ziren Australian, Argentinan, Errusian eta Jordanian. 2006an ornitorrinkus Judith Montero eta Xavier Erkiziarekin batera bultzatu edo prestatu edo, haitu zen hortan, bintzat. Gero, 2011an Txori Mugalariak Xavier Erkiziarekin irrati performantzea ere burutu zuen, eta 2013an egiak Xavier Erkiziarekin ere. Gero, hasi zen idazten baita ere, lehenago ere idatziko zuen, baina behintzat, badugu referentzia bat, Euskalgintza sindikalgintzan txertatu idatzi zuela,
eta 2005an Manu Robles Arangiz Fundazioak argitaratu zuela. Euskal Kulturgintzaren transmisioa ditu titulua ere atera zuen 2006-2008an, hau kuaderno bat zen, hau kuadernoaren interpretazioa da, idatzi zuen bukaeran, eta 2010an Useik eta Lankuk argitaratu zuten. Komunikabideetan beti egonda presente Maialen Lujanbio, argian, egunkarian, berrian, Euskadi irratian. 2011an, hori izan dut. Sorkuntzari emana bizi izan da beti Maialen, eta gaur egun ere sorkuntzari emana bizi dela iduritzen zaigu. Letragile izan da, kartelgile, bertsolaritzaren esparruko eragile, eta esan dugun bezala prentsa kolaboratzaile. Horra, 2004an berrian zioena bere lanbideari buruz. Zeren, noski, Maialeni galdetzen zaionean zein da zure lanbidea, batzutan ez du ongi erantzun edo zehatz erantzuten, baina hemen 2004an begira zesan zuen. Uste dut, lanbide bat zer den ez dudala jakin izan sekula. Suertea du, Eta are gutxiago, karrera egin nuenean, ez nuen egin lanbide bati begira. Uste dut, improvisatuz bezala noala, pixkanaka, korrontean, ez kasualitatez, zeren nolabait bideratu egiten duzu, baina eraman nau gehiago letretara plastikaren mundura baino. Ni bertsoen munduan gaztetatik nengoen, eta gero eta gehiago sartu naiz. Eta orain, nire bizitzako zeregin nagusia da. Arreta edo pentsagai nagusia da. Eta pixkanaka joan naiz letren mundura sartzen, batez ere bertsogintzara. Eta horiek denak, bertsoaren periferiako lanak jotzen ditut, gidoiak egitea, zutabeak, prentsa kolaborazioak. Arte ederretan sekula ez dut lanbidearen ideia izan buruan. Arte ederrak, gehiago ziren nire ikuspuntuak zabaltzeko modu bat, beste esparru batzuk ezagutzeko modu bat. Ez dakit Maialenek esango duen 14 urte pasa ondoren, hau guk irakurrita, gero behar bada esplikatuko digu. Dakiguna da, eta hori oso nabarmena, bere bertsogintza asko aldatu dela bere ibilbidean. Eta bukatzeko berak diona, irakurriko dizuet. Garai batean beste ezinegon batzuk neuzkan, edo beste bertsokera batetik nentorren. Beste adin bat ere banuen, eta nerabe nintzenean beste bertsokera bat ere bai. Garai hartan, nahiko murritz sentitzen nuen nire bertsokera. Nire gaiak ere nahiko murritzak ziren. Pixka bat ito egin ninduen nire estereotipo horrek. Saiatu nintzen erakusten beste alderdi batzuk, eta edertzea pixka bat hortik etorri zen. Bertsokera gozoagotzetik, eta agian intimoagoak edo poetikoagoak ziren beste tonu batzuk hartzetik. Nire bertsokeraren tonua zabaltzeko alegina egin nuen. Horrek egin du bere bidea, eta bide hori ez da bukatzen. Orain ere, saiatuko nahi zahalik eta ederren egiten, baina ez nuke nahi hutsaren gaineko jolas estetiko bat izaterik. Hori ez da nire helburua. Edertasun hori bidea izan dadin nahiko nuke. Hainbeste aipatzen den azken urtetako deskribapenaren eta narrazioaren joera. Helburu baino gehiago, gure inguruaz hitz egiteko bide izatea nahi nuke. Gaur hemen, 2000 urtean Maialeneko 24 urte zituela, argian idatzitako tekstu bat dugu zaharrena edo aspaldikoena. Eta kalekumia 2016koa berriena. Kantatuko ditugun bertso zaharrenak 2001koak dira, eta berrienak 2017koak, azken txapelketakoak. Informazio guzia liburuzketan duzu, Baina gaur, beste behin ere, Maialenek pentsa araziko digu. Oinarrira joko du, funtseskora, modernitatea, beharra, ezinbestekoa, ohitura, maitasuna, nerea, bezalako hitzetan mozorrotuak diren trampak
zorrotz eta hitz gutxiz azalduko ditu. Eta aldiz, marginalitatearekiko edo periferiarekiko ezin xamurrago agertuko zaigu. Errukitik kantatuz beti. Gaur Maialen, zure ibilbidearen puska batzuk ikusiko dituzu aurretik pasatzen. Gutxitan ikusi izan dituzun kolore emana eta nekez gehiago entzungo dituzun soinuz esana. Ongi etorri Maialen, ongi etorri Hendaiako irakurraldi publikora. Arralaren izan da 14 orduko martxa. Naiz paraile ederrak, nik ere ditut askorik maite, hasiera, amaiera, derrigorrak eta zenbatutako pausoak. Nahiago inorentzat memorable izango ez diren, bide zapore irangokorrak. Zenbakirik ez. Ez 42 kilometrorik Aizkorriko pendizetan korrika. Norbere burua edo besterena, gainditu nahia zer den. Sentsazio norgeiakoka ikusi zuten Sarasutuarrek Himalaiismoaren sukarrean. Orain, Sherpa batek 8 orduan igo du Everest. Ez dakit tontor sakratua zanpatu duen, ez tontorari sakratu zasunik geratzen zaion ere, edo krampoien ebakiek dena isuri dioten. Jakin nahi nuke, Sherpa batek saiatuko lukeen sekula halako markarik, zuriak ikusi ez balitu erlojuak, jenkoak bezala gurtzen. Bizi filosofia oso bat darama bakoitzak bere pausaiean. Sailtasunak jartzen dizkiegu geure buruei, froga etengabe batean bizi gara. Mendian eta munduan. Ikasgai oinarrizkoenak despistatzeko edo. Bizitza osoa eman dezakegu azkarrago joateko, besteen pausoa jarrasteko, besteen neurian jartzeko entrenatzen. Eta hala ere, zailena beti izango da norbere pausoan joatea. Mediatekan irakurraldi eder bat antolatu zen. Euskal Herriko bertsolaririk onena ekarri zuten. Bertso eskolatik ala esan zuten ongi etorri Maialen. Mila zorion lortzeagatik zure bigarren txapela. Harritzekoa ere benetan bertsotan duzu nibela. Guk badakigu euskaldun fina eta txintxoa zarela. Musu bat eta urte askotan
Ni lehena naiz. Eguna logure data izten ari da begia. Lehen eguzki bete zena, orain jardi erdia. Ondoloin, ondoloin, buru bat eta biloin. Etanta egiko dizu kulun ilargian ta ametsetan ikusiko zuk ere itxi begiak. Ondoloin, ondoloin, buru bat eta biloin. Gozo bildu zaitun laino zuriko tapaki, zure ametsetako bida berak badaki. Ondoloin, ondoloin, buru bat eta biloin. Zeruko ipurtargia esnatzen doaz gutxika. Haien artean haizeak klin, klin, klin izar musika. Ondoloin, ondoloin, buru bat eta biloin. Gure jostailuzko tresnak, ate, timbal eta ari. Zu lokartzeko kantatzen beraiek lo hartzen ari. Ondoloin, ondoloin, buru bat eta biloin. Beso ipurritasoin, biharren ondoloin. Botako dute bideo bat, eta da udalekuko jarduretan prestaturiko bideo bat ikusiko dugu. 2, 3, 4, 5, 6, 7 urteko umeak egindakoa. Eta, bueno, eskerrak eman nahi dut, Beari, Joliri, Xabiri, eta Joneri, nire lan handia egin dutelako. Ondoloin,
Les plus petits, mettez-vous devant. Les plus petits devant. Les plus petits devant. Les petits derrière. Les petits devant. Comme vous voir, sinon on ne vous voit pas. Irrifar erdia, 2003ko irailaren 21. Berso munduan teoria betekada gehiegizkoa dugula zioen Unai Iturriagak. Teoriak egiteari utzi eta sensazioak kontatzeari ekin nahi nion nik. Bizitza plazaz plaza pasatzeak zer pentsatua ematen du eta. Bizitza kalez kale emateak bezalaxe. Azken batean, bersolaritza gizartearen maketatxo bat da. Errimatuz mintzo dena. Sensazioak dira, pare bat txikikeria, garrantzitsu. 2001ko txapelketa nagusia zen, finala ordenak etxarrin. Niri egokitutako gaiak gutxi gehiago honela zioen. Jubilatu zinenetik maiz joaten zara mendira, seme alabek bakarrik ez joateko esaten dizuten arren. Gaur aldapan gora zoazela ondo ezik sentitu zara. Buruan istorio bat irudikatu, ikusi eta bersotara ekartzen saiatu nintzen. Ondo joan zen. Entzulei kontaketa iritsi zitzaielakoan geratu nintzen. Handik egun batzuetara, neska batek esan zidan ikaragarri gustatu zitzaizkiola Aitonaren bersoak. Nik enion ulertu. Aitonaren bersoak esaten zidan ozenago. Nik ulergaitz buruarekin ezetz. Bai, Aitonarenak, etxarrikoak, jubilatuarenak atera zitzaidan. Izan ere, etzen Aitona, Amona zen. Nire buruan Amona zen. Gona urdin ilun klasikoa. Seme alabaren baten kamiseta eta kirol zapatila zuri-zuriekin mendian gora. Sentipen arraro hautzi zidan. Jende zenbaiten eta nire istorioak ez zirela guztiz bat ohartzeak, naiz eta mezuak bi kasuetan berdin balio zezakeen.
Baina pentsatzen nuen nire baitan zer arrazoi zuen nire lagunark jubilatu entzun eta aitona bat imaginatzeko. Kantariari zena eta lehen personan gainera neska bat baldin bazen. Ereñozun antzekorik gertatu zitzaidan. Gaiak zioen, Irazu, zu enpresa burua zara, eta zu Maialen bere enpresako langilea. Errenta aitorpena egin duzue eta nagusiari dirua jasotzea tokatu zaio eta langileari aldiz ordaintzea. Aipamen generikorik gabe zioan saioa, baina azken aldera Irazuk nere kontura mantentze dituzu 5 ume eta senarra kantatu zidan. Ta bihotzean zerbait hautsi zitzaidan, krak. Atzean eseri arte ez nuen arrazoia deszifratu. Gero konturatu nintzen ni, inkontzienteki gizonezko bat interpretatzen aritu nintzela. Baina pentsatzen nuen nire baitan, zer arrazoi nuen nik enpresako langile entzun eta gizon bat imaginatzeko, kantariari nintzena eta lehen personan gainera neska bat baldin banintzen. Neure buruaren kontzientziarik ez nonbait. Horra bistara, atera buruaren sakoneneko geruzatako fosilak, urteetako sedimentuak. Azken aldian, arduratzen eta amorrarazten nauen jokaera violentoa, injustua eta korapilatxua da. Berso afarietan eta gertatu ohi da. Saioa bukatze aldera, jendea banan-bana aipatu eta zirikatzeko ohitura hartu dugu, mai bueltari jarraituz. Bata alako dela, bestea onako, bataren tripa, bestearen bibotea, hau eta hura. Maiaren urrenkeran ordea, emakumeak tokatzen direnean, alako bertigo batek txanda pasa egitera bultzatzen gaitu sarri. Emakumeak aipatu ere ez, laudorioren bat izatekotan. Ez da noski mespretsuz egindakoa, ezintasunez baino. Sinetxi, bersolariarentzat ere sentipen gogorra dela ezin asmatu hori. Baina umore tonuan emakume ezezagun bat publikoan zirikatzea arrunt lan gaitza zaigu. Ezaugarri fisikoak, lanbidea, juerga edo maitasun kontuak kontuz, beti oso kontuz. Gizarteko tabu eta lotsek emakumeekiko korrekzio behar gaizto horrek geure barre eragin nahiak eta kontestuko konplizidadeak baino indar gehiago dute. Egia da, horrelako afari giroetan ezaugarri fisikoen eta burla txikien bidez lortzen dela nagusiki gehiegitan umorea. Akaso, umore landuago bat garatzeko aukera izan daiteke, bai emakumezko, bai gizonezkoentzat. Edonela ere, ezintasun hau gizartearen prejuizio eta presioen ondorio izatea da arduratzekoena. Emakumeari edo dozein personari egin dakioken amputazio gordinena, umorea barrea ukatzea da. Berarekin, berataz, beretzako eta deklinabideko kasu guztietan ezin barrerik ere egina. Algara, irria, zirika, ukapen latzegiak dira. Gaixotasun larria gizarte itxuraz osasuntsu baterako. Irrifar erdia baino ez dakigu egiten. Bersolaritza, gizartearen maketa izaki, delako normaltasun horretara bidean, txikikeria hauek ematen dute zerpentsa. Formak eta kanpoko geruzak aldatu badira ere, geure burmuinek trampako ondo bikoitza daukate. Bertsolari baten ondotik bertsoa botatzea irrifar politak egiteko. Beraz, itziar nire bizi laguna da, parez pare bizigea, eta beti datorkit zerbaiten eske. Orain gontan, tonerraren tinta bukatu zaiola, eta nahi dula paper bat imprimatu, nire imprimagailua. Lenda bizi barkamenak, Maialen? Bai, Maialen... Libre. Bertxile. Beraz, orain tonerra
Koño ez da broma, bestela katz, olio, butano bombona, etzaizu asko gustatzen zuri merkadona. Hementxe daukazuta dena merkea ta ona, hementxe daukazuta merkea ta ona. Lau mesede eskatu ta kexak hasi, zure jarrera horrek ez dit egin grazin. Behar dedala soilik dizut adierazin, zuk baldin badaukazu zertako erosin. Zu baldin badaukazu zertako erosin. Argumentazioan abila zerazu, eman egingo dizut, baina egin kasu. Impresoraren tinta hementxe daukazu, ta erosketen lista imprima ezazu. Ta erosketen lista imprima ezazu. Gaurkoa bakarrik zen kasualitatean, biok lagunak gara atean, atean. Baina kostatzen zaizu sarri ematean, bizilagunenan da komunitatean. Bizilagunena da komunitatea. Nik aldegin nahi nuke gure honetatik, esplikatu beharrik ez dago zergatik, aspertu nahi baduta nahiko traste faltik, ta gainera ez nahatu egin nau siestatik. Ta gainera ez nahatu egin nau siestatik. Nun aurkitu ni baino, konpaini hobean, naiztazutan jarri den gure sektorean, ikusten nik badaukat nere balorean, ni naizelako zure despertadorean. Ni naizelako zure despertadorean. Korsegatik Korsikara. Askotan bezala, besteren proposamenaren untzian polizoi sartuta iritsi nintzen bertara. Fundamentu pikin bat zuten lagunei eskerrak, udaberrian, bidaia txartel eta barrak lotu antza utzi genituen. Ez egoen atzerako aukerarik. 1, 2 eta 3. Korsikara. 2000ko ekainaren 25ean, uztailak 3 zituen. San Fermini aio esan eta antena puntaraino trastez beteriko Citroen Berlingo batean gure garraio bide, aterpe, almazen eta hotel izango zen etxetxo urdin hartan, Berlingo batean gure garraio bide, aterpe, almazen eta hotel izango zen etxetxo urdin hartan, artean guretzat Korsega zenera 3 lagun abiatu ginenean. Biderik luzeenaren autua egin genuen. Korsegarako itsas saltoa Marseilla
edo Nizatik egin ordez, Italiako Pisaraino autoz joan ginen. Bide batez lagun zaharrak agurtu eta pasta eta kafe ona probatzearren. Uztailaren 8an, gora San Fermin, Lepoan Zazpigorria lotu eta Libernoko portuan autoa eta gu Zodiak erraldoi gizako baten barrundeetan murgildu ginen. Ordu pare baten buruan, ohartzerako italiarren ahotik jada Korsika. La Korsika bihurtua zen lurreen lehorreratzeko. Kolore puzlea. Dagoenik ere, bat askotan gogoratzen ez den herri hoietako bat da Korsika. Joan bitartekoa da. Hala ere, inpresio hori, behin ezagututakoan ez baita nola hala ahanzten. Uhartea txikitxoa da. Bizilagun duen Sardiniaren ondoan bai behintzat. 160 kilometro luze eta 40. Eta kosta zabal gutxi gorabera eta liburuetan miatu gabe. Adar formako lur mutur bat iparraldera. Frantziako kostaldetik urre. Irlagoitik behera ebakitzen duen errepide potolo bat ekialdean. Hiri esateko modurik apenas herriak. Hor, nonbait ez gehiegi eta zizpristinak bezala han hemenka. Erdialde menditsua eta mendebal eta eki itxasertzak arrun ezberdinak. Lehena arkaiztua, basatiago, mendi arteko kalatxoz josia, eta bigarrena zonalde lauagoa. Are zuridun ondartza paradiziokoen katea, turistaz ondo kutsatua. Korsikako txampon ofiziala libera izan, Juan Carlosen muturjearen bileteekin doanarentzat garestitxo gerta daiteke. Gure giza, etxea bizkarrean hartuta joan ezean. Korsika den eremu txikian naturak erakustaldi ikusgarria egiten du. Bere soinekorik anitzen eta dotoreenak azalduz. Zenbait usain, kolore, paisaia, kontinente eta klima ezberdinetako puskatxoz osatutako maketa erraldoi bat dirudi. Puzzle zoragarri bat. Turtur. Iparra. Iparra izan zen gure lehenengo norantza. Hasi orduko ez txorratzearren. Gure oskol urdinaren garraio, janari, arropa, kometa, baloi eta alferrikako traste, tetrisa bezala, zehaztasun milimetrikoz kokatu, karta dorre baten pare, eta turtur joaten ginen bazterretara begira harik eta gauak burua oskolpera zarrarazten zigun arte. Eta lotarako, egurrola batzuk autoaren barnean trabeska ezarri, koltsoi puzgarria aizatu, elkarren gerri eta izterren mugak esploratu eta negoziatu. Eta hirurok goxo-goxo. Segi hauntxontzio, utzi pakean, ez naiz kabitzen. Lo. Iparraldea inguru mendizkatsua da eta landaretza itxi samarrekoa. Alde batera begira, Pirineoa irudika daiteke eta bestera aldiz, Mediterraneoa etengabe jarraika datorkizu. Mendi arteko txokoetan, kalatxo
erdi galduak eskutaketan jolasten, eta turkesa koloreko uretan gu. Mazinatxu Ruglianu islaren ipar adarretik. Zenturi, Morsaglia, Pinon, Barrena. Patrimonio ingurura egin genuen, ardoaren zonaldera. Simbolikoki asko iraun ez zuten botila pare bat erosi eta martxa. Alakosea da Korsika. Mendi gain bat igaro eta Pirineotatik Olibondoetara jaitsi ginen giza berean. Urrengo gaina pasatzean, Kastanitxian sartu eta galdu ginen. Kilometroak eta kilometroak. Kastainondoen itzalpe gozoan Barrena, eskalestria baino bide bihurgunetsuago batean, zeinetan txerri kuadrillak ziren jaun eta jabe. Autoekin askorik larritu gabe, bide ertitik pasioan zebiltzala. Azken batean, behin Asteriz eta Obeliz pasa ondoren, zer beldur behar zuten ba. Zuaitz arte itxi hartan, inoiz mendik askoren bat biztara saltzen zitzaigun, eta tontorrean monasterio giroko herriska ustu itxurako, misteriosu eta desolatu bat. El nombre de la rosa filmeko eszenatoki bizia. Turistak gu eta beste despistaturen bat paraje honetan. Bidertzeko trafiko seinaleak, guztiak bala zulos dekoratuak, punteria entzeatzeko diana perfektua ziren nunbait. FNLC, Korsika Nazione. Talde ezberdinen sinadura idatzia zeramaten azpialdean. Mendizoko itxi hartan, Korsikar independistiten prentzaurrekoetako argazkiak imagina zitezken. Hauren arma eta kaputxekin. Ez genuen bertako egoera sozial, politiko, linguistiko, naiz kulturalaren berri euren ahotik jasotzerik izan. Kontatu jakinik gabe joan ginen eta ez autoaren ehatze pegatinak. Ez nahi gabe ere egunero tokatzen zen kamiseta errebindikatiboak ez zuten inor hurbilarazi, usatu akaso, jakin genuen turistekin hizketarako usku xamarrak omen zirela. Errezelo handia izaten zutela eta ez da harritzekoa. Korso zizketan somatu genuen jendea, barnealdean batik bat. Italiera kutsu handiko frantzes moduko bat izan ziteken gure belarrietara eta jakin genuen halaber. Onarpenaren aldeko borrokan lanean ari zirela. Txerriak eskibatuz, beraz mendebalderantz jo genuen, Arrizko hondartzara zabaletara. Mendiak itsaso arraruaren zaindari eta 100 metrotan, behin hippie izandako guraso betiko gazte, horietako batzuk biluzik. Euren semea labatzoak bainu jantzia inondik erantzi nahi ezik, bakea eta gu. Galeria izeneko postal honetan, kometarekin jolasean eta gure gorputz lirain biluziak itsasoari eskaintzen eman genituen 2 egun. Mediterraneoa guretzat oso osorik. Urrepeletako baleak zirena ginen orain, olatuan zehazkan kulunka. Dena zoragarri. Jendarme mutur luzeen, zodiak, bat guganaino heldu zen arte. Le naturisme interdi, ze hostia estatu tiponek. Le naturisme interdi, biluzik egotea, galerezita omen zegoen, izorrai. Munduaren punta hartan ere. Modeloak pasarelan Barrena bezala lehorreratu ginen. Jendarmeen zodiaka olatu batek irauli eta goiti bera blai eginda aldegin zuten eurek. Zer espero liteke biluzik egotea galarazten den mundu batean? Manu Txau eta Martirezen zinta buelta eta buelta eta buelta hego-mendebalerantz jarraitu genuen txangoa. Ileguz eta Kalbi herri handiesagoan bizitatzoa egin eta portora iristen
berriro oinarrizko kanpamentua zabaltzeko aukera heldu zen. Iparraldeko arkaitzak berdexka baziren, portu ingurukoak gorri-gorriak eta Ilunabarreko eguzki sarreran zu hartzen zuten. Naturak forma ezinezkoetan diseinatutako kalantzez famatuek. Turista jende gehiago topatu genuen inguru honetan. Ibiltari motxiladunak, bizikletaz gora eta bera ibiltzanak, hau oso modu egokia da kosika ezagutzeko. Sasoirik duenarentzat. Motozaleak, itsasontzietako handi ustekoak, buseolariak, kosika euren paradiso omen, eta bar. Izan ere, aukera eder bezain askotarikoa eskaintzen du portok, lehorretik naiz itsasoz. Mediterraneo urdinean, koloretako arraintzoen artean baino atsegin askoak hartu izan da ere, gehien harritu eta gozatu gintuztenak, erdialdeko mendikatean bera itsaso egarri zijoazen erreka gardenak izan ziren. Buru salta eta egeri pikin bat egiteko adinako putzuak eraikitzen zituzten errekek. Urak bidean atseden hartzeko. Mendiarte zoragarri bateko luxuzko piztina naturalak. Izan ere, hain lurralde txikian, bada mendikate garai bat irla diagonal bat dibujatuz ebakitzen duena. 2000 metroraino iristen da tontorrik altuena, eta GR ibilbide bat bada, 13-14 egunetan uharte alderik alde zeharkatzeko. Egin kontu, eski estaziorik ere bada Korsikan, eta bertatik 40 minuturen buruan plastikozko bota erantzi eta itsasoan plasti ibiltzeko moduan egon gaitezke. Mendikatearen erdialdea, Korte herria eta Restonika parke naturala. Eskalatzaile eta piraguazaleen leku kutxuna da, ikusgarria. Uztaia hil zori zen, berriro Mendebal kostarantz. Ajazion sartu irten simboliko bat egin eta Napoleonen goratzarri ikurren iesi propianion gaua pasa ondoren, azken kanpamendua Bonifazion jarri genuenean. Bonifazio egon muturra da, zerua garbi dela, Sardinia ikus daiteken puntua, herri berezi eta politia. Estratoetan mailaka eraikitako arroka zurien itsasertza. Bere arresi eta kale estu, txoko kutxuna. Honen bestez, iparrego desenteko bira egina genuen eta Korsikaren inpresio bozeto bat ekarri genuen bueltan. Eki kosta, turistaz gainezka egongo zelakoan eta gu ondoegi ohituta, hondartza pare batean oin urratzak mareari utzi eta Bastiaraino ia zuzenean igo ginen. 3 asteren buruan berriro Bastia, berriro barkua, berriro Livorno. Metro eta erdi eskasean, 3 gorputzek elkarrekin lo egiten ikasi genuen. Gure egin beharrak ia edozein lekutan egiten. Euskaldunik bat bera ere ez genuen ikusi, miraria. Eta herri zoragarri bat genekarren betirako disko gogorrean. Diapo nola alako batzuk ordezkari zituela. Abuztuaren 3an, iritsi ginen Euskal Herrira. Beltz eginda eta nola ez, euripean. Arratsaldeon, 2001ko abenduan Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako finalean ni Venezuelan nengoen. Maialenek buruzburuko kartzelako ariketan kantatu zituen bersoak bere momentuan zerbait berezia izan zen eretzat. Eta horregatik, gaurren Belokiren laguntzarekin hemen zuen aurren kantatzea ohore bada.
Kaixo Maialen zer moduz, oroimena daukazugan, presente zauzkadalako, nere mendia benturan, zorionean gabiltza, mendiarekin loturan, badakizu beti gisa, naita ezinaren mugan, makaluko gailur horrek, gu jartzen gaitu liluran, etzirako egongo gera, gailurrarekin joskuran. Hartzazu musu bero bat, jarri konfiantza gugan, zein bero zen musua ta, ni zeinen otzartu dudan. Zein bero zen musua ta, ni zeinen otzartu dudan. Negarregi nahi dut baina, ez egitea hobeda, malkoak jausiko dira, bestela postal gainera, ta korritu ta borratu, hemengo musu ta zera, intzirik hasi nahi baina, ni joa aguantatzera. Imaginatu dezaket, kanpo base hartan bera, bere ilusio ta amets, guzia joan da gainbera. Ikurrinarekin joan nahi, 7.000ko batera, orain makalon dago, eriotzaren bandera. Orain makalon dago, eriotzaren bandera. Haupa! Irratiak eman zuen, elur jauzien abizu, baina zuk ametsarekin, horren beste konpromisu. Bazendun taolakotan, egoskor bat irudizu, aurrera segiko zendun, beti egin dezu berdintzu. Bizitzan ilusioa, erioren paradisu, gero arte esaten ere, ez didazu utzi aizu. Ta zuri azken batzuk, esan nahiean naukazu, karta bat egingo dizut, akaso jasoko dezu. Karta bat egingo dizut, akaso jasoko dezu.
Europaldean izarra, ari bera herri zarra, orain eskuadra eta kartaboiz, ebakitzen du bizarra, ebakitzen du bizarra. Nordeken neurria, haizeak malgu berria, mendiei zulozu haizei zerra, aurrera doan herria, aurrera doan herria. Artaldareño bat bailitzan, zelaian hiru fenguitzan, lehen grekoak kale borrokan, orain eusko jaurlaritzan, orain eusko jaurlaritzan. Eder eztan da urrean, baserri zarra lurrean, Espropiazio txostena koktel, legezkoen muturrean, legezkoen muturrean. Egunak agorre gabari, maldan gora bigarabi, kutxararen lepoa luze, lurra putre onaragi, lurra putre onaragi. Iga eder arbol zarra, umatu ziren dolarra, eze bizitzen jaraietan, ahaste partikularrak, ahaste partikularrak. Sustraiak usari heltzen, geroa galipo belzten, giza jendeari da hemen, bere oinei lurrak entzen, bere oinei lurrak entzen. Eta asfaltoa ziaien, kimuak zangotan nahien, Homo sapiens sapiens egiei, oinez ahaztu zitzaien, oinez ahaztu zitzaien, oinez ahaztu zitzaien, oinez ahaztu zitzaien. Gira autobusean. Eskalerak igo, 10 zentimekoa bueltan jaso, eta burua makur, begibira lotxati antzeko bat pasilu bidean bagena, hutsune laranja nunden, lehi ondoan eseriko naiz. Bakarrik. Bidaia laburra, 20 minutu. Eserlekuak banaka-banaka betez doaz.
Badirudi nire ondoan ez duela inork esegi nahi. Jakin ere ez dut egin nahi zein erdi laguntxo etorri hotelitekeen ate hilarratik barrena. Ez, mesedez. Bai, badator. Leiotik zerura begira nago. Liburu baten hori artean nago. Esku aujari so nago. Zerbait lugera erorizait. Ez banengo bezala nago. Ez ez noko ezagun horren beldurez. Nahi eta nahi ezko hitzen izuz. Almazenetik ekarri beharreko irribarrearen alferez. Otobuseko hizketaldi txepelen iesi. Begiei ez ikusiarena egiten. Denak elgarren gezur txikiaren jakitun. Absurdoa gurpil gainean. Eta gogoratu zait. Behin, baserritik harategira jaitsi omentzen amona. Harategian justu momentu hartan jenderik ez eta. Ez alda hau inor, Geosio torriko naiz. Gira, naturisme interdit. Noren eskubidea da defendagarriago. Hondartzan biluzik ibili nahi duenarena edo inor biluzik ikusteak begietako mina sortzen dionarena. Haizea zalen larru jotze ferekaria erdi galarazita dago. Eskandalu publikoa da. Hain ageriko egia bati eskandalu deitzen dion gizartea garbi mintzo da bere osasun mentalaz. Ez dakit aldiz, erridikulo publiko izeneko deliturik existituko ote den, adibidez, gerrian esku oiala jarri, esku batekin heldu, eta bestearekin Mr. Bean baino traketxago bainu jantzia eskutu ustean aldatzeko autosufizentzia harrigarria erakusten duenarentzat. Bainu jantzia, munduan den prendarik komikoena. Besteren biluzia ezin jasana, norbere biluzia jasan ezinetik etorriko da, noski. Eta itxasertzeko terapia popular osasungarri genukeen legez bazterturik dago, klandestinitatean. Oso bestelako bista gozoa, buru patxada eta azal poza genuke. Hondartzak gorputz imperfektuen katalogo maitagarri balitzaizkigu. Eta ez perfektu nahieko gorputzen ezintasun eta disimulu dantza. Gira, patronala sofan. Asteburu aharoa ate joka datorrena. Mehatze eta aldaino usaineko larun bata, kolonia eta arroxa sortadun igandeari esku eman da. Larun bat gizona, nagusiki ala irudikatua. Igande emakumea, derrigor ala behar duena. Sobiet batasunaren garaiko zapatua, kontsumismoaren bandera den jaiaren aukerari. Lehenik, langilearen eguna, iraultzaren nostalgia. Bigarrenik, amaren eguna, sosentzat asmakizuna. Bat behar luketen bi egun. Ama, ja definizioz da langilea. Ez larun batean, ez igandean, ama estandara ez da bere langile eskubideak aldarrikatzera kalera irteten. Zertarako. Obedu etxeko pasioan hasi, sukalde trapua pankarta hartuta. Hantxe ditu bere esploatatzaileak, bere patronala. Sofan etzanda, lasai, seme alabak. Amak bedak bultzatutako etxe oiturek sorturiko monstrotxoak. Etxe askotakoa da maitenaren komikikoa. Semea eta alaba, zerri egindako egongelan botata. Amak histeriatik gertu diotxe. Baina, egizue zerbait! Zer ustu dezue,
Ni naizela, etxeko neskamea? Nola esan dezakezu hori ama, erantzuten dio alabak. Neskamea bazina, asteburuak gutxienez, libre izango zenituzke. Etxe behar. Ez di behar. Ez di behar, konpondu behar. Bai, noiz bilarre dago. Helduok bihotzean dugun arramazka, jardunaren jardunez indarrak gasta. Nekeak eta minak askotan arrasta, uzten gaituzte eta hortik nola aska. Bihotzeko zasta, bizkarreko lasta, banoa arnaska, hartzen hau xarmazta, altzoa degu eldu guztion sehaska, altzoa degu dugun sehaska. Maialenek amets jatetxe garesti batera gonbidatzen du, eta hantxe direla bertsotan hasten dira. Amets Arzallus. Zugan ilusio bat joan zen gorpuzten, Zubi janatar zakatzez erakusten, zenion zenbait izar Michelin dituzten, ba orain ni ari nahiz izarrak ikusten, ba orain ni ari nahiz izarrak ikusten. Maialen Lujanbio. Azken aldian motel geundela nabari, eta nizu bijana jarri nuen adi. Saiatzen ari baina izari eta hari, emozioa jartzen gure harremanari, emozioa jartzen gure harremanari. Amets Arzallus. Ez da erresa menua ongi deskribitzen, ontxo papillotekoan zen eskribitzen, kabiar urardotu horrekin segitzen, irakurtze hutsarekin gaixotu nintzen, irakurtze hutsarekin gaixotu nintzen. Porrua binagretan takotxa batzu, delikatesena zen egidazu kasu, puretarra egosi zalea zerazu, ba hori nahi bazendun hementxe daukazu, ba hori nahi bazendun hementxe daukazu. Amets Arzallus.
Glamur pixkat eman ez piztu bikandela, jakizu okerrena baina zera dela, etxerako ainuen aurpegi zimela, bate postreri gabe gelditu ginela, bate postreri gabe gelditu ginela. Eta Maialen Lujanbio. Zubi janako jana ze maila ze gradu, postrerik etzegola egin nintzen kargu, baina ez dago koman itxura ona du, beraz azken puntua urruti daukagu, beraz azken puntua urruti daukagu. Mendira joan jubilatua. Hiru urtekin lanpostutik erretira, egin nuen orain goizero, abiatzen naiz mendira. Mai pentsatzen dut nire lagunak animatuko balira, baina alferrak izakieta bakarrik joango naiz tira. Ala palgora anas estua, ezin ikus urutira, inor ez daukat aldamenean, inor ez nitaz kupira. Erdietzan da mareatuta, laguntza eskean dida, etorri bila, baina berandu egita. Hankamearrak eta adina, nire kontra nire etxai. Nik nahi nuena alapahuntan, abitatu ta gora jarrai. Erori egin naiz, baina gaitzerdi, bihotzak taupakadarrai, eta gizon bat hor inguruan, salbazioa lekei hai. Besoak altxa, ta hoi egindet, hemen izan da nago bai. Ez dakit asko, idango dudan, nago izadioz ez blai. Etorri zaiten ni laguntzera, hemen senago zure zai. Baina gizonak ez nahi ikusi, edo ez nau ikusi nahi. Malka batean, nora ezean, hemen nago paregari. Une batean, elkartu zaizkit, eriotz eta jaitori. Ezin naz jaiki, ezin noiu egin, ezin dut etxera korri. Nere arnasa geratuko da, hemen estu eta larri. Seme alabek neri errita, en izan didate jarri. Ta orain egar egingo dute, tarazoi eman elkarri.
nik adio bat esaten diet, ta zuek hona etorri, beti hanbeste maite nintuen, arosak goriak beti. Kalekumia. Gure etxean entzun ziteken burlarik handiena hoxe izango zen, kalekumia. Baina izatez ala seginen. Kaletxe batean jaio eta hazitako umeak. Naiz eta etxe parean izan aita osabek lan egiten zuten ukulua. Alegia, behimajuak, txekojak, simaujak, belajak eta abajak beti danik izan genituen begietan. Ez ordea aitzurik sekula eskuetan. Sekula ez, behin hartu nuen arte. Leku aldatua zuten ordurako ukulua, behiak larretik desagertu zien, eta lajearen ertzetan zeuden baratzeak ere bakantzen hasi. Zementua zetorren bidean, urbanizazio proiektu bat urte gutxi barru. Begirada iraultzea izan zen kontua. Bestela, begiratzea lujari. Inguruan banituen baratzea egiten lagunak, noiz nahi elkartzen zizkigutenak tomateak eta kuiatxoak ergalu. Haiek sartu ziraten hasia, baratzerako grina. Eta hau sartu nintzen. Betiko laje hartan bazen lehen lantzen zen lursail bat utzia, belar eta sustar zena, eta zergaitik ez, ondea makinak etorri artean, nire lehen baratzea izan zitekena. Jabeari galdetu nion, ea egin ezakeen bere lur zati hartan baratzea, eta ark, baietz, bai neska, egizan, ala erantzun zidan, nire afanarekin ahituta bezala. Zopi sartu. Hori izango zen ikasi nuen lehen baratze munduko hitza. Zopi sartu. Egundo entzun gabea. Bistan zen lurra sasatu ala iztegi berri bat azala eretuko zela. Iztegi aztegi bat ere izango zela hura. Zopi zart dezagun bada, edo zopi zart dezagun, edo zopi zartu dezagun, nola esan berrote zen hori? Enautek ekarri zituen aitzurrak. Berak lagundu zidan gero nik bueltan laguntzekotan. Lehenengo zurean eta gero gurean. Zopi zartur. Urratu genion lujari azala, eta nire kontu geratu zien handik aurrerakoak. Buelta eman berniola ondoren, irauli. Eskan izakeen akaso baten bati, jota bat oja, baina nola ez nintzen asko fio nire erremerre horrekin, inori jota bat oja ulertarazteaz, nahiago izan nuen bere sinplean laburtzekoa eskatu. Eskatu bai, baina nun? Baratzeko errimintak, sardea, arrastailua, pala,
beti hor egoten diren tresna hoik, ukulu zenean hor zeudenak, baserrietan hor daudenak. Betidanik hor egon diren gauzak hor ez daudenean nun egoten ote dira. Joan eta asmatu ezazu. Burdindegian, loreaztegian. Kooperatiba bazela jakinuen nekazariena. Eta jakinuen sarde, aitzur, lauortzeko, pala eta gisakoak erosi egiten direla hor ez daudenean. Eta gainera, izaten dutela garai bat simaur pinportaz eta lur arrastoz beteta ez daudenekoa. Garbi eta disdiratsu direla hasieran. Erosi nuen lehen laguntzatarako tresnaria justu eta emanion izerdi ederrak aterata lur sailari buelta. Orduan agertu zen pentsa ezineko premiatan bigarrena. Simaurra aizue. Simaurtu egin bertzen saila. Eta zeinek esan behar zidan, ukulu atari hartan urtetan pilatzen eta pilatzen zen simaurra inoiz behar izan eta faltako nuenik? Erosi egiten omentzela simaurra ere. Gure aita zenak entzun izan balit simaurra erosi egin behar nuela, borotik bera joko nindukeen hain beste urtetan azpiak ateratzeko ibilitako palarekin. Lantresnak erosi, simaurra erosi, makilak eta kainaberak erosi, badira absurdoak diruditen erosketak. Aski duzunean, ez dutenak asko balio. Gero, ordea, mundu bati joaten utzi eta gero, anebileni, suzedaneo, komprimituak eta imitazio plastizkozkoak mundik ekarriko. Lotxagatik pasanitzen simaurra erosi gabe. Aginako hanburutik ekarri nuen. Naturala. Sima lehortua zakuetan, simaur lehortuz betetako zakuak autoan. Ez nuen apururik, kotxean uzezakeen fragantziaz. Bizi guzian aski ohituta nengoen ambientadore arrekin. Gure etxeko R12aren maleteroan txekorrak ibiltzen baitzituzten aitak eta. Beste garai bat zen. Orduan, txekorrak ez zuten gerrikorik behar izaten. Hasteko pres nengoen beraz. Nire erremintategi prekarioa, nire simaur montxoak eta nire jakintza urria. Ederrena asterazioan, erraitea, aldatzea. Landareak behar nituen, ez haiek ere erosi egin behar. Ez nintzen nonbait horretara behartu zen erritar bakarra, ez baratzan asiberri zen kalekume bakarra. Osteguneko behartu zen, osteguneko ferian, apirin maiatzetan, landare zalearen postuan jende gehiago biltzen zen, sarako, kasako, hilarra baino. Andre eta gizon gazte eta zahar, boladan dagoela baratza egitea. Iritsi zen nire txanda eta dena nuen galdera landare zalearen zat. Hau zer da eta ura zer da. Alea, eman aurreko landaren aiei, maketa tamainan, ez nien zen ziren tankerarik ematen. Antxe, improvisatu behar nola ara baratzearen diseinua plana. Letxuak, zenbat, landare zaleak. Dosena bat edo, nik erantzun zuzena asmatu behar banu bezala. Aldameneko amonak letxu landaren poliespan bandera osorik hartzen zuen artean. Seguruenik motz geratzen ari nintzen.
ze gehiago, poruak igual, zenbat, ez dakit ba, 20 edo 30? Neska, jartzen hasita 100 bat jarri. 100 bat kontzeptu hori entzun nuen lehen aldia izan zen. Ez egun, 100 bat porru. Besterik? Hala, hartu nituen piperrak, kuiatxoa, erremolatxa, pixkanaka hasteko nahikoa nuela, konforme. Zenbat dezu hau dena? Bota nion 20 errokoarekin osatuko nintzelakoan eskua karteran sartuta. 2 euro terdi. Kartera zulotik airoski eta disimuluan eskua ateratzen saiatu nintzen. Uste dut igarri zidala. Patrikatik 3 txampon tori. 100 puru, 2 ordoteri, kalekumia? 2 euro terdika osatzen zion nintzen baratzea. Tipula batzuk, tomate hilarak, asenarioak eta bar. Adituak nintuen, hotzak barazki batzuk hobeto ematen zutela, elkarrekin eta elkarren ondoan beste batzuk baino. Lujak dituen elikagaien kontua izango zen noski, elkar konpentsantzen zuten landareen kombinaziona edo. Baina, lujaren mineraila buruztutik ere ez nekienez, nik platerean elkarrekin ondo ematen zutenak jartzen dituen lurrean ere elkarren ondoan. Letxugen ondoan tomateak eta tipulainak, porroen aldamenean patata eta txokoan asenarioak. Koloren arabera ere bai, letxuga gorriak eta letxuga berdeak, txandan irudi bat osatu zera, eta nire lur koadroa ura espresionismo abstraktua zen. Alakoxe irizpide libretan oinaritutako obra, eta ere espresionistago eta batez ere abstraktuago ematen zuen aldamenetako baratzekin kontrastean. Izan ere nire auzo baratzeak ez baitziren nolanak nikoak, ikoak. Ango, hildo zuzen eta xeatzak. Ango geometria milimetrekoa. Ango makila, denak altuera berekoak. Nire auzo baratzetan, 3 gizon helduk lur zai bana zuten. Nork baino nork txukunago perpendikularetan. Zati karatuek, angelu zuzenak. Neoplastismoa purua. Eta geometria zehatzaren erdian nire anabasa antolatua. Bigilantzia estuan zaitzen ninduten 3 gizonaiek. Ura zen zaharren kontseilua. Dena bazekiten eta laguntzeko adina egoten ziren zuzentzeko deseatzen. Nire pozorik gabeko eremu hartan, belarrak ere bere partea zuen. Ezin nuenez menderatu, espresa zedin utzinion azkenerako. Moskina ere, karakol eta barrekin erdibana egitera etxinuen. Hasieratan, haietako batzuk kondenatu nituen zerbeza merkeenetan itzozerat. Nola irakurria bainuen, ura zela modu benenorik gabe bare jendea bakantzeko. Zerbeza latak erditik ebakita, lurrean sartu eta han bilatzen nituen goizetan karakol barreak flotatzen. Eriotza zigorra abolitu egin nuen azkenean, salda epelduaren kombinatu ura, izotz bigunen koktelura, gauza igun garria zen. Ez aldiozu sulfatorik bota behar, esaten zidaten tomat urdinen kontseiluko zaharrek. Ezetznik, bere horretan utzi behar nituela. Kostako zaizu ateratzea, bueno, ematen dutena eman, earki aizea. Etxekoi ez botatzea gatik gero dendan botea dutenak erosi behar. Ez dakit arrasoirik bazuen, baino arrasoiko arrasoia iruditu zitzaidan.
etxekoi ez botatzea gatik gero dendan botea dutenak erosi behar? Bai jauna, baitezpada ere ez nion kasurik egin. Tomate landariak kimatu ere egin behar omen ziren. Txupoiak kendu esaten zidaten zaharen kontseilutik. Eta zer ote zen bai txupoia, alegia erremu semantiko berri hartan. Nire ahotasunak, ahokeria segurago, ez idan usten gizonei dena galdetzen ere eta azpi aldeko adatsak batzuk kentu nizkien tomatei iritzira. Goialdeko ez. Afrotipoko zabajea egin zitzaien buruan nire lehen tomata landare aiei. Diren eta ez diren kausa galdu guzietako kamizetak, zerrendetan ebakin ituen adarpila ura eusteko. Eman zutena, eman zuten. Ezen dena zaharrek gazteagoari irakasitakoa izan. Transmisioa bi norabidetan gertatu oida, naiz betetik gorakoa onartzen gehiago kosta. Jukula eta alaba aka bezalakoak aurkeztu nizkien. Ezeptizimoz begiratzen zidaten, bainan eurek ere ikasi zuten zerbait. Esker onako lura, ni bezalako agroanarkoei ere utza ematen diena. Debutariaren sortea izango zen akaso, baina lehen urte hartan, ondoregoetan, ikusi ere egingo ez nituen kuia potimarroia eta albergina eta opajo eta eder eman zizkidan. Kuiatxoak behiz estresatzeraino, irutien zizaian begiratu batetik bestera hasi egiten zela alea. Familia urbil eta lehen gusu urrunak naskatu nituen nire kuiatxo soberaki nekin. Orduan, ulertu nuen lagunen behialako erregula. Borondate ona izugarri azten dela asko duzunean, eta zer esan gehiegi duzunean. Otaja bete antxa bueltatzen nintzen baratzetik, bisita aldiko. Zer izango ote zen lanak diakinda egin izan banitu. Ilargiari begiratuta, osin, tabako, bajatsuri, ura ondo eginda. Denborarekin ikasten dela, eta denborarekin ikasi nuen. Lehen urtean, estropezuka eta ala ere emankor. Bigarrenean, txukunago eta abilago. Hirugarrenean, ordenatuago, jakintsuago, osatuago. Laugarrenean, ondea makinak, porlana erreitera etorri ziren. Hausartzea dela kontua ikasi nuen. Hausartzea eta galdatzea. Ala dela ez gogeleri, ez enziklopedi universal ilustrari, ez beste hizkuntza batean bertze lur batzuek ari diren liburueri, galdatzea dakienari, galdatzea luraz eskualari, eta ikastea. Ni hasia sartu zidaten lagunei esker hasi nintzen ikasten. Eta ikasi nuen, hori da kontua, ereitea. Ereitea diakin mina, erne dadin diakintza. Ahal dela ez bedi hildo zuzenean. Kartzela bateko hormaren bi aldeak izan ziren behin, Maialen eta Sustrai. Maialen barrura begira zegoena eta Sustrai kanpora begira.
Ladrillo batzuk tarteko, gera bi horma zalpeto, zuk aukerako jendea joan, etorrik usteko, ni itzalaren menpeko, lagunez gabiltzantzeko, nik beti aurpegi berriak eta beti geratzeko. Naiz kanpotik ofensiba, misterio ta satira, egin asmotan grafiti batzuk nigan egin dira. Eguzkiaren argira, horitzen naiz baina tira, finean nago presoen gisan, kanpora begira. Zure inguru hortan hotz, hemen goxoago askoz, kanpora beira baina barruan ez da hainbeste poz, hartu zerbait punta zorrotz ta markatzen naute gogoz. Egun zaharrak joanagatik, berri gehiago datoz. Ez beldurta ez erruki, nigandik oso urruti, ez dira aurkitzen kaputxa jantzi nahi duten bipunki. Egin zenbait grafiti, idatzi dute poliki, kartzelak itxi behar dirata, tabernak iriki. Grafiti eta endredo, egitik zerbait balego, nik ere hainbat marka nuke, nik etzazu espero, biarretzi edo gero, lan egin behar egunero. Eta ni ere eroriko naiz, zu bota ezkero. Biak gabiltzelkartean, ez elkarren apartean, ara Galindo ekarri dute furgona batean, lotu dezagun katean, ez da izango kaltean, eta barruan gorde dezagun usteldu artean. Norbere mundu intimo, norbere sexualitate, zabaldu eta bestekin, bihurtzen ditugu parte. Desioek, pasioek, beren arantza dakarte, neri ere harremanan, lora bihurtu zaitkate. Ezin da inor behartu, inor derrigorrez maite, harremanak zabal behar du, bere aukera taten. Alako diskurtsoak maiz, egiten itun gaur arte, nik utzi izan dut baina, gaur aldiz ni utzi nauten.
nik utzi izan dut baina, gaur aldiz ni utzi nauten. Hain zena zoragarria, orain egin aintamala, galdu dut zure abaro, zure besoen magala. Ez al nintzen inaizuna, harreman bat liberala, beko sua etxean ta, noiz nahi nora naira bala, orain balak ni jonauta, hau da destinu zitala, iruditzen zait minetan, odolustutzen noala. Orain beste alderditik, begiratzen baitetala, nik falta dudan zati bat, beste batek daramala. Nik falta dudan zati bat, beste batek daramala. Mespretxutzat hartzen dugu, eta nahiago ez entzun, nerekin nahi galdera horrek, ez etzabadu erantzun. Bikoteak hausten dira, igual horrela behartzun, zuk eta biok badugu, nahiko adimenta zentzun, eta esan gabe doa, ze eskubide daukazun, opa dizut zoriona, aski desio maitasun. Nere lore gozozena, naiz bihurtu zaidan asun, ezin zaitu derrigortu, zuk ni maitatu nazazun. Ezin zaitu derrigortu, zuk ni maitatu nazazun. Hainbat kamara eta mikroak zintzilik, naizta deskonektatu gu ez gaude hilik, badazu bezalako pertsona habilik, fedea duzu bainan telebistan soilik. La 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 la, telebistan soilik. Orduan telebista da zuretzat mamu, justu bihurtu dena neretzako amu. Etorriko nintzake, ez nintzake damu, koro hau zen utela, jakin izan banu. Tralai, larai, larai, jakin izan banu. Lehen mikrofonoak ederki zebiltzan, baina oartu zara dagoen baldintzan. Argia eten dute ikusten den gizon, jainkoaren zigorra ezote da izan. La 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 la, ezote da izan. Jainkoa ere dabil, estu eta larri. Ni Elizara ez naiz, ez azaltzen txarri.
baina ezin leporatu. Hori herritar hori, Jainkua ere badabil, joan ta etorri. Tralai, lalai, lalai, joan ta etorri. Gaur loditu da dagon jendean zerrenda. Beteagoa dago Lucianan denda. Jainkoa leku guztitan egoten da benga. Ez dagoenan ere bertan egoten da. La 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 la, bertan egoten da. Elizak ari dira, usten, zuen poltsarik ez da, gehiago puzten, naizta gaur telebistan, grabatu gaituzten, lasai eitebe ez du, inortxok ikusten. Lalai, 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 inortxok ikusten. Izan edo ari. Abian jartzekoa dute idazleak trebatzeko eskola. Sormena irakaskuntza arautuaren moldeetara lerratzeak sentipen arraro bat sorrarazten dit oraindik ere. Baina berso eskolako kumeok isil-isilik egoteko moduan gaude. Jada, berdintzu da gainera eskolatik edo norbere kabuz. Kontua izatea da. Bersolari adibidez edo idazle, modako zernai izatera iristea. Bizitza bihurtu dugun konpetiziozko karrera zoro honen helmuga da, izan. Gure gizarte amerikartuaren esamolde gorrotagarriena bizitza honetan zerbait izan, exitoa, amets. Aritzeak, zerbaitetan aritze hutsaren plazerrez aritzeak, zer balio du bada? Izan egin behar da balio izatekotan. Telebistak eta bere aideek ekarritako gaitza da. Kirolaren bidez, iritzia eta kultur munduko eremu sano apurrak ere kutsatu dituena. Idolomina, mitonomia, izarkeria, onenak bezalako izatera iritsi nahia. Zerbait izatea lortu behar da, norbera berez ezer gutxi omeneta. Eta aritzeak, aritze hutsak, ez du etekin ukigarririk, ez txalo zaparrada sonaturik ematen. Gira, erio serio galde egingoz zidaia bota. Zuen gai jartzaileak nik gertuan ezagutu nuen errealitatea zela eta zein alde hon aurki dakioke eriotzari. Gure itai zenetik laster jarriko dugu laugarren egutegi berria. Bitarte horretan, ehunka bertso saio eginak. Inor zidan gure etxeko erioz galdetu. Eskertu egin nion sakoneko sentipen heltzekoaren tapakiak entzeko aukera. Gai aipaezina plazaratzea. Preso bati bere kondena gogoraraztea bezalatzuko zaigu. Eriotza aurrean bizitu duenari existentziaz galdetzea.
Presoa eta senide zurtza ordea, eurak dira sarraia edo utxunea bereganatuen dutenak. Eurentzat errealitatea da, galdetzailearentzat mamua. Heriotza ezkutuan bizi dugu, isilean. Bizitzeko baditugu ereduak, eredu desberdin asko. Hiltzeko eredurik ez dugu. Eta ez dakigu herio nola ulertu, nola egin, nola sentitu. Inor ez digu erakutsi heriotza bizitzen. Guk aitari zor diogu hori. Utzune bat, utzi ahala utzune bat bete izana. Hiltzen irakatsi zigun hiltzeko modu bat, bere gogorrean ederra. Heldulekuren bat. Inbasio batzuk nabarmen ankerrak dira. Beste batzuk anker disimulatuak, are ankerragoak. Identifikazio ikurrak aldatzeko edo Irakeko Gobernu Kontseiluak bandera aldatzeko proposamena egin du. Lehengo ere inoiz ezarririkoa izango zen. Berria berdin. Australiako aborigenen inbasioa gogorazi dit. Ingeles zuriek Australiako basamortua, aborigenen bizilekua, Terra Nullius izendatu eta eurentzako hartu zuten. Sarraski luzeen ostean, lurra ez da gurea, gu gara lurrarenak, zioen aborigen herriak bandera bat asmatu behar izan zion bere buruari. Lurraren jabetza ulertzen ez zutenak, zurien joko arau simbolikoan, banderakerian sartu behar bizirik irauteko eta lurra eurena zela aldarrikatu. Bandera, aborigenaren pean egun, alkoholismo eta suizidio tasa ikaragarria da. Hala dio, Gorengo Apaletik hartutako Leginetxeren liburuak. Eta irakurtzen ari nintzela, Gorengo Apaleko urrengo liburua suizidatu da bere burua behera botata. Azken euskarria zuen hau ondotik kendu baitiot. Eta une batez pertsona bat iruditu zait utxera amiltzen, bere azken heldulekua ere galduetan. Azortzian, autopista ezeneko rally bidearen ordainlekuan, liburusko bat eskuragai. Gure amak dio autopista hau nirea dela. Akabo, nia hor banintz eskaletrix bat nahiago. Azortzi autopista eskurik onenetara igaro da, zeure eskuetara. Badute instituzioek halako joera gorrotagarri bat, herritarren sufrikario dena, gainera, herritarren ardurapean jartzekoa. Gipuzkoar guztion, autopista omen, denona negozioak bere nahieran darabiltzanaren eufemismo maiteena. Azortzi autopistak plan ugari egiteko aukera ematen du. Mendia, hondartza, familia, lagunak. Ara, Foro Aldundia guri bizitza antola dezagun baimena eta ideak ematen. Gidatzea merkea da oso autopista honetan. Nola baina, autopista, gidatzea, autoa, berez da garestia. Asko hala espalitz bezala gabiltzen arren. Eta horra arazoa ez autopista, autoa baizik. Auto bakoitzeko pertsona bakarra ordaindu beharragatik marmaka doa. Zergatik ez jende bete doazen autoei bidea libre utzi eta banakakoei ordainarazi? Bizi filosofia kontua.
Bueno, bakizu urtero bezala nola ez? Kriston presioa dakagun irakurri behar dugula eta hola, bueno, bion artean irakurri behar dugu, orden zakin nundi nora, zu nola ikustezu? Ez dakit, haintza, igual zu hasi. Ni, nundi nora? Nahi dezun bezala haintza, zu hasi. Bueno, orduan, ni hasiko naiz, eta gero orduan zu zeituko zu. Bueno, zeiten dugu, iparraldeko erre edo... Bueno, Endaian gaude ez. Endaian gaude, bai, egia da. Bueno, orduan ingo dugu Endaiako, bueno, bai, ez? Ados. Bueno, ea. Egunotakoa bezalako itsas denborale batean izan zen iaz. Hor lertu zen itsasoko ez ezik beste olatu bat. Kritika bat EITB-ri. Bueno, ETB biri zehazki. Enbataren notizia jarraitzeko zuzeneko konexioetan lortu baitzuten bere funtzio publikoaren gailurra. Kostaldeko herrietako euskaldunak beretzat hizketan gazteleraz jartzea. Olatuak baretu zirenean, olatuark utzi zuen bere sedimentua. Handik laster azaldu zuen EITBek euskaldunen hitzak euskaraz emitituko zituela erdalkatean ere, gauza bera elebietan esanarazi gabe. Baina hemen da berriz olatu zarraren aroa, eta urak bere bidera bezala entzun ditugu berriz zauztarrak eta bermeotarrak gaztelera jatorrean. 18 elkarrizketatuetatik 2 euskaraz, atzoko teleberrian. Komunikabide elebidunek euskara norekin nola eta zertarako erabiltzen duten, bai ondabaskan eta bai garan, gai horrek badu mamia. Baina denen artean inork izatekotan medio publikoak luke ardurarik handiena. Hor dugu adibidez, El Conquistador saio sonatua, beste gaitz askoren artean hau ere baduena. Partaideak asko dire euskal hiztunak, ikusentzuleak ere asko eta asko euskaldunak. Eta nola lortzen duen ETB-bik, euskaldunak erdara zentzuten jartzea. Ez da hizkuntza kontua bakarrik, mundu erreferentzial kontua ere bada. ETB lehiaketan aurrera egiteko, adibidez, jakin behar duzu. Komo se dicen Murcia? Edo bi aukera hauetan zein den zuzena? Belen Esteban, Okiko Ribera? Eta ez da mundu erreferentziala bakarrik, ahoskera ere bada. Betiko aurkezleak oraindik zaraitzu esan ezin da sumatzea. Eta ahoskera hurbiltasuna da eta errespetua. Ez da gainera ahoskera bakarrik, ikuspuntua ere bada. Non duzun ardatza. Zeren Reyes Pradok adibidez, ahoskera dotorea du euskaraz, baina beti paradoxa berean kateatzen dute. Andaluziatik euskaldunoi begira. Bart ikusi berri dugu iauterietan, zalgitzeko dantzariai sebillanak erakusten. Eta Michel Etxekauparri zuen euskalki berezi hori esaten. Bueno, ala ere pixka berezia da, ez? Bueno, pixkat igual bai. Euskalkia, ezin dute indar bat egin, delaen xiberotarrek? Guk ere iten dugu, ez? Zakit, behingoan ETB xiberora joaten dela, zakit, ten alduzu Frank Dolozdor bezala, edo... Bueno, intzez da gaia, ez da? Ez da gaia, ez da gaia. Nik ustu gaia dela, Bai? Bai, nik ustu baietz, baina, bueno. Beraz, alegia ikusleok aurkezlearekin identifikatuta eta euskaldun jende aborigen, exotiko aztergai. Ikusten gaia da. Bai. Hori da. Sevilla etxekotu eta zalgize arrotzegin. 8 apellidos vascos, haren albokateak dira, kalteak dira oraindik. Todos los apellidos vascos, esea asko markatzen dutez? Todos los apellidos vascos, hori bezala. Hor, abizenak ez dira arazoa. Abizen horiek norenak diren da kontua. Boris Izagirre, Willy Toledo, horiek dira Euskal Herritarrentzat, hegoaldeko Euskal Herritarrentzat, intereseko eta erreferentziazko pertsonak. Baietz esango didate, horiek direla Euskadi errealeko erreferentziak. Eta izan, seguru asko izango dira. Besterik da EITBek hori elikatu behar duen. Mundua ez dela Euskal Herrian bukatzen, esango didate. Ireki egin behar dela mundura. Eta ados, zabal gaitezen, Kanadara, Madagaskarrera, Indiara, mundura. Ekar ditzagun elkarrizketatuak mundutik. Ez baitago gauza itxiagorik mundu Espainiari deitzea baino. Eta EITB Euskal Herriko
Hego Euskal Herriko erdaldunei mundua euskaraz edo euskararantz behintzat erakusten ari ordez gehi egiten ari zaigu euskaldunoi mundua delakoan Espainia erakusten. Nik uste dut, ja, bukatzen dugunean bota berdugula sarriren zerbait. Botatzazua. Ez, alegia moroa gara belaino artean, gainera idatzitara ematen badugu hobeto. Bai. Moroa gara belaino artean. Edo deabruak telatu eta? Loreak mendian. Baki artesagoak zuloetan. Han etxegoien, Bueno, Zumaiko flix ez da gaia. Bueno, ale ba. Galdegin datate idaztea bertsu bat zer pentsatzen nuen Maialen Lujanbiotaz, entzutan Maialen Lujanbio zer heldu zitzautan burat. Eta orduan kantatuko ditut bertsuak. Bimila behatzian txapelketen ertzak Urbildu zitzauzkigun berriz promesak Behatzi urte nituen ta urratz traketxak Bertsoan barna hasten enelen iesak Zure alde prentsak ta ene ezetzak Ez dira erretxak aur baten ametsak Ni ametsentzat nintzen ta ez zuretzat Fite ulertu nuen zure garrantzian Lehen emazteak zuen boina jantzian Emazten ekuazioan etzen ebatzian Mendeetan itoa gure garrasia Aspaldi hasia, baina antzia Atzo da hautsia, gizonen txasia Biak loratu dadin zure Hazi hortatik gero zer da loratuko Guai bertsogintzak ditu neskak gertuko Naizta bide berri bat dugun marraztuko Zuk egin duzun lanaz gira horroituko Aurre iritzeiuko bertsoak mezuzko Bixapelbu lekuko ororen buruko Egin duzun guzia ez da aztuko Xapel bat eta beste xapel bat Gure herrian barrena Bitxirik gabe torri zira Bainan hau ez da problema Bi begira
Tropikadek sortzen badute, subat handita lerdena. Zure bertsoek antzeko zerbait, da berez sortzen dutena. Auta uraniz hainitz bezala, zure lanen ondorena. Gure azalak baote dauka, zureak duen kemena. Etzazu itzalt zure argia, gureak ez dakidena. Etzazu itzalt zure argia, gureak ez dakidena. Beraz, Maialen, zuretzako gaia, nahi duzun doinu eta neurrian kantatzeko, dena ongi zijoan argia piztu den arte. Maialenentzako gaia, dena ongi zijoan argia piztu den arte. Trago bat eta beste trago bat, gure kaletan barrena. Ta piztea da alkolak eta sexu grinak dakarrena. Zure etxera nire etxera, betiko gauzak aurrena. Zure logelan sartu gara eta hemen ora hemen ondorena. Argia zegoen itzalita, bertan biluztu naiz dena. Ta bat batean piztu eginda, argi txiki xumeena. Nire gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Nire gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Estali arte izan dugunak, nahiko irri nahiko broma. Ahorik hau pasa dugunak, gintonik barruko horma. Bular parea zuz neukan eta, zuk eman didazu forma. Galtza estuak nebiltzkin arren, ez dakoin eta ez gona. Hauta hura naiz hartzen ari naiz, zenbait botika hormona. Gizona eta Andrea nauzu, ez Andrea ez gizona. Nire inonez egon nahi haute, da zure ezin egona. Nire inonez egon nahi haute, da zure ezin egona. Gizarte honen estereotipo, ta gizarte honen usten, trampantzu ari zara erortzen, eta horiz dizutuzten. Zuk badakizu nola zizelka, eta marraztu gaituzten. Ze inporta da gaurari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta nero nini neu naizena, hori bakarri gorpuzten. Nire gerri bezintzilikako, desirari da puzten. Itzali ezazu argiata, utzi azalari ikusten. Itzali ezazu argiata,
utzia zara ikusten. Oparitxo bat. Ezinbesteko gutiziak. Ezinbestekoa arnasa da. Ura, zer jana eta kariño apur bat. Motxila txiki batean hoiek abiatu liteke edonora. Ezinbestekoa da askatasuna, edo askatasun ustea bederen. Irribarrea, loa, ilusion txantxa bat. Ordea, zenbat gutizi partikular ezinbestek horrokorrez mozorratuta. Pasaiako portua, Euskal Igrekoare, eta 1000 autobide ezinbestekoa dira agintari zenbaitentzat. Zergatik? Proiektu estrategiko ezinbestekoaren parte direlako. Proiektu estrategikoa esatea forun esatea bezala da. Inork ez daki zehazki zer den. Buruko gaixotasun berri bat? Mineralen arrotz baten izena? Hain da ezinbestekoak dena zenbaitentzat. Esan liteke porlana janez eta bordinura edanez bizi direla. Eta nola bizi izan garen gaur arte ezinbesteko proiektu estrategiko hori gabe? Pentsatzea ere. Hitz ulergaitzek pisuzko izateko itxura hori beti izango badute, eztabaida dezakegu ezinbesteko proiektuok ondatuko dituzten ezinbesteko espezie guztien latinezko izenak ikasita. Sinestarazi diezaguten baino lehen, oxigeno botilatsuak ere ezinbestekoa direla. Eta ez, ezinbestekoa arnasa da. Burmuinaren mapa. Bihurgunez josia eta gora beratsua behar du izan. Deskubritzeke eremu gehien duen mundua. Gizan burmuinaren mapa osatzen dihardute zientzialariek eta poliziaren mamu itzala ere inguruan suma daiteke. Burmuineko bi hemisferion arteko borroka betierekoa edo kontraesanen guda gorria baretzeko errepide mapa pertsonalizatu bat balitz bezala. Gaixotasunak tratatzeko balioko duela diote. Niri ordea, barruan hasten dit, abstrakzio ulergaitz guztiak forma eta datu zehatzetara ekarri behar honek. Gorputza den misterioa, ADN-a, alfabetoko 3 letra tristetan laburbildu zen. Biziaren sorreraren erretratua, kolorezko bolatxoak eta marra zuzenak, irudi geometriko bat baino ez da. Espezieen evoluzio txundigarria. Laborategiko probetan kabitzen da. Genetika hotza. Orain, burmuinaren barne zirrikituak, pentsamenduen koordenadak, toponimo eta kilometrotan emango dizkigute. Dena ukigarri, dena objektibo. Ezjakinaren erromantizismoa izan liteke, baina nik nahiago nuen sinetsi biziak baduela magikotik zerbait. Erlatibitatearen praktika. Maga zuri jarrai bat bizitza. Errepidearen erdian. Bat batean eten. Eta bihurtzen dena azken bihotz taupaden marra motz tartekatu. Bi
karrilduna, 2 noranzkoa errepidea, lagunak, zenideak, maitaleak bereizten dituena, baina elkarren ganako bidea. Urrunaren motiboa, baina gertuaren aukera. Zigorra, baina modua. Gorroto garria, baina zorionezkoa. Joatekoa, baina inoiz etortzekoa. Txapazko soinekoa jantzita, sedukzioa jolas arriskutsuan abiadan gabiltza. Kilometroak eta segundoak, froga gaindituak bezala pasatuz. Zein nahi bihurgunetan irten dakigukeen zaileko hiltzailearen minguruan beti. Hiltzaile injustua errepidea, patua kontratatua eta maiz legezko arau beltzek lagundua. Diote hobe dela galdu segundo bat bizitzan, bizitza segundo batean baino. Kilometroak hain direla luze, segundoak hain direla labur, baina maiteminduaren gogoak edo desorekaren herrian milaka kilometro minuto apurrun truke egiten duenak zer daki proportzio ez? Maitasuna denean motorra kilometro bat liteke hain labur eta segundo bat hain handi. Norbait etorri da hau errezitatzea, hemen kantolatzaile pena eman diote hau errezitatzea, eta esan didate kantatzeko eta beraz hauserteko naiz. Maialen gaia hause oso motxa, sua. Ura asmakizuna, homoa bilisena, bazun intentzioa bazuen sena. Biarrik elkar jotam, txispa bat aurrena, asmakizun handina, mendetan barrena, sua da problema, zenbait basorena, edo jakidena, berotzen duena, eta bi begiradek sortzen dutena, eta bi begiradek sortzen dutena. Euskal Herriko Unibertsitatea. Eman liteke lezio magistralik bertsotan? Ez. Ezin liteke eman lezio magistralik bertsotan. Ez behintzat norberak hala nahita. Lezio eta magistral bertsogintzatik urrun dagoen mundu modu bateko konzeptuak dira. Bertsoa ez da zuzentasunaren lurraldea. Imperfekzio da. Esan nahi zenukeenaren eta esan dezakezunaren arteko frustrazio eta sorpresa etengabea. Desoreka, oreka, jolasa. Edertasun akatsduna. Eskuetatik ies egiten duen materia. Horregatik, ez dago lezio magistralik ematerik bertsotan. Bertsolaritza beste konzeptu batzuen gainean eraikitako mundua da. Ez daukat leziorik emateko, ez bainaiz leziorik jasozale, eta aldiz maite dut dakienari entzutea. Ez dakit ziur zer den magistraltasuna, eta aldiz
miresten dut, dakiena bere baitarako gorde ordez, besterentzat eskaintzen duen jende jakintsuaren esku zabaltasuna. Ez dut batere maite hierarkia. Transmisioa goitik behera ez ezik, behetik gora ere eman daitekela erakutsi zidaten. Ez naiz moldatzen protokoloan, eta aldiz, inporta zaidan gauza da errespetua. Ez naiz ezertan doktore, eta aldiz tarteka jardun izan dut dotore. Bertsolariak ez du bestek aitortutako bikaintasuna bilatzen, bere buruaren jabe izateko nahikotasuna baizik. Gure katedratikoek plastikozko plateretan bazkaltzen dute noiz nahi herri bazkarietako eguzki galdatan. Hartzakenean ere bai, tartezka. Bazkalosteko bertso saioan ez dute defenditzeko tesirik izaten. Argudioak sortu behar izaten dituzte, argudioai erantzuteko. Gurean, cum laude, jendea zure ideiekin barrez lehertzen denean lortzen duzu. Indesarik gabeko milaka ordu sartu eta paper atera ditugu. Herrigintzan ikasi dugu egindako lanak ordaina merezi duela, baina ordainik gabeko lanak egitea merezi duela. Dena ona ez duen mundu batetik nator, dena txarra ez duen mundu batera. Miresten dut jakintza arautuaren lana, disiplina eta estudio orduak. Jabetzen naiz, oinarri teorikoak beharrezko dituela gizarteak, pausoak sendoago eta aurrerago ematen jarraitzeko. Dudarik gabe aldarrikatzen dut, esirritzen dut, defendatzen dut, eta aldeko aldiz guziekin zen dut. Behar dugula unibertsitatea, publikoa, kalitatezkoa, bertakoa eta mundukoa. Bakarrik, esan nahi dudana da, ni beste hitz batzuen gainean eraikitako mundu batetik natorrela. Naiz eta noski batak ez duen besteak entzen. Unibertsitaria ere izan nintzen, baina ni ez naiz akademikoa. Gu bertso eskolakoa gara, bakoitzak bere egiteko modua eta metodoa asmatzen duen eskolakoak. Ez dut kurrikulumik, batekin behar dudan aldiro, puskak biltzen bezala, ibiltzen naiz. Ez dakit bertso plazek ematen duten krediturik unibertsitatean. Ez dakit eta berdintxuz zait gainera. Kredituek eta akreditazioak baino gehiago kezkatzen gaitugu kredibilidadeak. Eta hala ere, zer den zuzentasuna? Kurrikulum labur bat eskatzen didaten aldiro, lehen lehoan beti idazten dut, arte ederetan lizentziatua. Seguru asko, ni gaur hemen egon adin garrantzia gutxien duen datua. Baina arte ederetan lizentziatua lehenengo eta gero bertsolaria. Alegia, gaurko munduko garrantzia eskalaren arabera, hutsaren urrengoan lizentziatua eta alferrikakoan espezialista. Nik Euskal Erdiko Unibertsitatean estudiatu dut, eta Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi. Eta edo, zuzentasunera leratuago, Euskal Herriko Unibertsitatean estudiatu dut, eta Euskal Herriko Unibertsitatean ikasi. Euskara pozik bizi dut. Pozik bizi naiz eta ia erabat euskaraz. Ederra da Euskal Herrian barna plazaz plaza ibiltzea. Jendearekin mai beraren bueltan egon, gero saioa egin, eta entzuten ari diren aurrak, gazteak, helduak eta zarrak gozatzen somatzea. Gozatzen elkarrekin.
Eta ederra da saio ostean arreta guzti zentzuten aritu den gizon bat inguratzea eta hark esatea. He entendido algunas palabras sueltas. No mucho, no entiendo mucho, pero me encanta lo que hacéis y siempre os escucho con atención. Poco a poco, aún estoy en bigarren urratsa. Herri giroan pozik bizi naiz euskaraz eta oro har pozik bizi dut euskara. Baina honelako foro akademiko eta instituzional batera etorrita, bestelako gorputzaldi bat jartzen zait, ohartzean aurtengo udako unibertsitatearen eskaintzan 124 ikastarotatik 21 direla euskarazkoak. 17 inglesezkoak. Beste guztiak, esan gabe doa, gazteleraz dira. Baina honelako foro akademiko eta instituzional batean euskara gai bezala aipatzen badut, akaso zenbaitek zalantzan jar dezake nire irekitasun presuntzioa. Aipatzen badut hizkuntza txikia eta txikiagotua, lehenbailen aurkeztu beharko ditut nire itxitasunik ezaren frogak. Hemen, euskara azpimarratzen badut, inork nire itxitasuna salatu baino lehen esan beharko dut noski batak ez duela besteak entzen. Izan ere, harrigarri da nola diskurso nagusia den beste akademia modu horrek bihurritzen dituen hitzak. Esanahiak aldatzeraino. Esadazue bestela nola bihurtu den gure autopertzepzioan txiki izatea, nola bihurtu den txiki esanaren esanaz, txiki, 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 txik-i, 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 txi-i, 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 txi-i. Nola bihurtu den txiki-itxi? Txiki eta itxik letra berberak dauzkate, baina ez dira sinonimoak. Irekitasuna dago ordea boladan, eta gauza ederra da izatez itxurazkoa ez denean. Irekitasuna exigentzia bat da, demostratu beharreko zerbait. Hain zuzen, linguistikoki doblea denak, etengabe demostratu behar du, ez dela erdia. Ez dakit baote den matematikaririk hori esplika dezakeenik. Ez dira ala ere aje guztiak besteenak. Erdera etzen bakarrik kapaz, euskarak lagundu dio, esan zuen Txirritak. Euskaldunok gerok ere barneraino irentsia dugu txiki-txikitasun autoirudi hori. Eta horregatik akaso, besteren berdin izan nahi horregatik, gure itxitasunik eza etengabe demostratzen ari behar horregatik, gure balizko zabaltasun mundutar konsistentzia eskasekoa parrastadan barraiatzen zaigun non nahi, kriterio handirik gabe. Gure zabaltasuna funtsean proiektuei izena inglesez jartzea da. Kanpoko eredu estandarrak kopiatzea, onak edo txarrak diren pentsatu gaurretik. Eta fusio izenean, konfusio gehiago diren elementu metaketekin festival jendetsuak antolatzea. Hitzak bihurritzera jarrita, zabal eta zabar ere badaude elkarrengandik urrun, ez daude elkarrengandik urrun. Nekez lortuko du irekitasun interesgarri bat bere buruaz lotxa denak. Berdin berea galtzeko beldurrez ari denak ere. Zabaltzeko sinesmena behar du, autokonfiantza, ardatza bere lekuan jarri eta zabaltzen ausartu. Ardatza. Dibujoko konpasaren ardatzak erakusten du ondo. Konpasak orratza zenbat eta finkoago jarrita eduki, arkatzak zirkulua errazago eta zabalago egingo du. Hori arte ederretan ikasi nuen.
eta bertsolaritzan praktikara eraman. Argentinan, Korsikan, Brasilen, Kuban, Italian aritu gara kantuan, euskaraz. Ingelesarekin, gaztelerarekin, katalanarekin, portugesarekin. Ez besteren berdin, baina bai besteren pare. Ez dakit zergatik aldatzen den dena kantatzeari uzten diogunean. Badakit bai, bertsolaritzaren kasua berezia dela, bertsoak hizkuntza duelako lehengai bakarra, hizkuntza gabe desagertu egiten da. Eta badakit beste jardun batzuek bestelako ezaugarriak dituztela. Dena dela, uste dut balio duela konpasak oinarrizko ideia bezala. Euskara ardatzean jartzea aipatzen badut, horrek eleaniztasuna esan nahi du. Esan dezadan bada ez bada lehenbailen, euskara aipatzen dudanean batak ez duela besteak entzen. Hain zuzen batak bestea eman egiten du. Baina hemen oro har euskara ez da ardatzekoa. Erakundeetan, egituretan, baita euskararen alde daudenen artean eta pixka bat aldeago daudenen artean ere, euskara aplikazio bat da, ez sistema eragilea. Eta aplikazio izatea ere bada zerbait akaso, baina ez da nahikoa. Euskara sistema eragilea izango bada, diseinatu egin beharko da, instalatu eta erabiltzaileak horra pasarazi, pasa eta arazi. Ze erakargarri izatea gauza ederra da, besteak erakartzen saiatzea, eta ze arraio euskaldunok planta honeko jendea gara. Baina beti seduzitu behar horretan, ederrena ere ler egiten da. Jarraituko dugu seduzitzen, seduzitu nahian, baina erakartzeaz gain, pixka bat ekar araztea ere elegoke gaizki. Unibertsitatea ere ez ote den gero eta gehiago gizartearen aplikazio aparteko bat. Gizartetik edo herritik edo hiritik nahiago bada apartetxo dagoena. Esan dezadan bizitzatik aparte, gaizki ulertuak saiesteko. Ze gizarte edo herri edo hiri esaten duzun, erne ibili behar da hemen. Berehala sartzen zaituzte Arialen edo Times New Romanen eta ez nuke nahi hain modu asalean sailkan azazuen. Esan dezadan beraz bizitza denok gauza bera ulertzeko moduan, unibertsitatea ez ote dagoen bizitzatik kanpo. Nik Leioan ikasi nuen. Bilbon bizi izan ginen, eta Leioako kampusa Bizkaibus autobusaren azken geltokia zen. Azkena eta lehena, tartean ez baitzen besterik. Autobusak estudiantez lepo eta kampusa toki guzietatik aparte. Bilbotik aparte, Getxotik aparte, Leioatik beretik ere aparte. Gaur bildu gaituen Miramar jauregi hau bezalaxe, aparte. Berau ere, hirian egonik, hiritik kanpo dagoela esan genezake. Etxekotasun aldetik arrotz eta bizigunetik kanpo. Leioako kampusa eta Miramar jauregia unibertsitatearen bi gune, bi kokapen fisiko eta metaforiko aldi berean. Unibertsitatea aparte. Unibertsitatea bertan ez gabiltzan ontzat besterena den leku bat bezala da. Autobus linea bat baino arteria eta joan etorri aparoagoa beharko luke unibertsitatetik bizitzara eta bizitzatik unibertsitatera. Eta ez naiz autobus gehiago jartzeaz ari. Unibertsitateak ez ote lukeen garaiko eztabaidetan parteago behar. Gure iruditerian oraindik unibertsitatea jakintzaren, eztabaidaren, gizarte kritikaren gunea da. Gizarte bizi batean hezkuntzak jarrera horixe elikatu behar luke. Pentsamendu askea, ikuspegi kritikoa, ekimena.
Gizarte bizi batean, hezkuntzaren patu paradoxikoa da. Kontra egingo diotenen alde egitea. Gure iruditerian, oraindik unibertsitatea beti borbor irudikatzen den lekoa da. Ideiak, eztabaida, mugimendua. Beti irakiten behar lukeen lekoa. Eta praktikan irakinean baino gehiago somatzen da pasteurizatuta. Pasteurizazioa prozesu termikoa da. Subjektua bere irakite puntua baino temperatura apalagoan berotu behar da. Alegia, berotu baino irakin dezan utzi gabe. Honela, subjektuaren ezaugarri fisiko-kimikoak ez dira asko aldatzen, baina patogeno gehienak hiltzen ditu. Irakinean behar zuena beratuta alegia. Pentsamendu librea eta ikuspegi kritikoa izatea eta elikatzea ez da noski unibertsitateari bakarrik dagokion kontua. Kulturgintzari, sortzaileei, edo nahi bada sortzaile konzeptuak duen haize gehiagizko horik zulatuta, utz dezagun egile. Beraz, egilei ere badagokie. Pasteurizatuak izan gabe irakitea, ekitea eta egitea, libre jokatzea. Eurentzako nahi zaituztenengandik aske eta eurena ez zaituztelako gutxiesten zaituztenen aurrean konplexurik gabe. Libre, konzeptu hau erabiltzeko ere ausardia behar da, baina libre esan da ez dut esan nahi libre ideal, pulkro edo tatxagabe bat. Libertate usatu edo akasdun batez ari naiz. Kontraesankorra dena, etengabeko barne eta kanpo borroka den libertatea. Libre beti da ahalik libreen. Niretzat libre izatea ez da loturarik eza. Baizik eta norberak aukeratzea zeri lotzen zaion edo nola lotzen zaion sinisten duenari. Zintzotasuna da, ez txintxotasuna. Bertsoa ere niretzat hori da. Begirada matizduna, arauaren pitzadura, propagandaren kontrakoa, zalantzaren apologia, zuzena ez dena. Arial 12an idatzia ez datorrena da, lerro artekoa. Marginetan zirriborratua, imperfektua, sortzea ez da jakitea. Jakitea gauza tristea da alde batera. Jakintza akademikoa, teorizazioa, beharrezkoa da bizitzako kinkak askatzeko eta pentsatzen laguntzeko. Baina jakintza nahi horrek berekin ditu biak, erremedioa eta gaitza. Lainoaren formari buruzko teoria egitearekin lanbro klase guztientzat kaiola sortzen da. Eta lainoa den tokian jarri daiteke. Bapatekotasuna, arnasa kantua. Jakintzak harrapa ezina harrapatu nahi du. Baina bizirik dagoena mugimenduan dago eta forma jakinik ez duena zail da formatuan sartzea. Hilda dagoenarentzat beti da errazagoa neurriko kasa egitea. Gainera hilda egotea beti da aldeko puntua jardun bat interesgarri bihurtzeko. Gertatzen da hori. Hildakoan simpatiko bihurtzen zara. Baina bizitzea da hemen kontua eta biziaraztea. Horretan ari gara, eta horregatik hurbildu da bertsolaritza unibertsitatera. Ez akademiak aitor diezaion nor dela, baizik eta bere buruarekin sinetsita eta zer eskaini baduela usteta. Akademiara hurbiltzen denak beti du homologatua izateko arriskua. Lasaitzen nauena da, bertsolaritza, lanbroa bezala, mugimenduan dagoela eta ez dela erraz erabat harrapatzen, espontaneoki. Uste ez den tokian sortzeko baita eta etengabe eraldatzen, zorionez. Eta hala ere bertsolaritzak konplexurik ez du behar akademian ere egoteko. Ulertzekoa da gaur egun unibertsitateak bertsolaritza aztertu nahi izatea. Izatez, ez litzateke ulergarria unibertsitateak bertsolaritza ez aztertzea. Ez dakit zenbaitetaraino jakintza arautua garrantzitsua den ura aztertzen duen, edo alderantziz den. Jakintza arautuak aztertzen duena bihurtzen den garrantzitsu. Akademiak finkatzen du zer den garrantzitsua. Akademiak erabakitzen du zer den Arial 12 1,5 lerro artea 2,5 zentimetroko marginetan erakusteko duin. Moldean sartzen ez den beste lanbro horrentzat guztiarentzat, emozioak eta zoriontasuna, barkamena eta ahaztura.
ahozko komunikazioa eskolan, transizio energetikoa, la inteligencia en acción, por qué la ética es la mayor creación de la inteligencia humana, convivir con los miedos. Halako kontuentzat bizitza da denbora pasa asaleko horrentzat udako unibertsitatea dago. Unibertsitatea ez ote dagoen bizitzatik kanpo. Esan nahi dut lehen baina gehiago esango nuke. Bizitza ez ote dagoen unibertsitatetik kanpo. Jakinduria, graduak, investigazioak, tesiak. Gauza importanteak neguan gertatzen dira. Beti da garrantzitsuagoa uda baino, negua. Beti baita garrantzitsuagoa jakinduria bera baino titulua. Beti garrantzitsuagoa memoria baino bibliografia. Edo erdarak. Gauza garrantzitsuak erdaran gertatzen dira. Edo erdaratan geratzen direnak jotzen dira garrantzitsutzat. Gauza garrantzitsuek dirua ematen dute. Edo dirua ematen dutenak jotzen dira garrantzitsutzat. Gauza garrantzitsuak gizonezkoen esku daude, edo gizonezkoen esku daudenak jotzen dira garrantzitsutzat. Beti da garrantzitsuagoa bizi karrera baino kurrikuluma, sena baino ekonomia, beti garrantzitsuagoa ahozkoa baino idatzia, bertakoa baino kanpokoa, apal esana baino ozen esana, jendetasuna baino kompetentzia, pentsamendua baino investigazioa, ekina baino etekina, forma baino formatua, izatea baino iristea, zintzotasuna baino txintxotasuna, plaza baino despatxua, beti garrantzitsuagoa ametsa baino errealitatea. Gaixoa, gauza korrelaxe dira, esango du gogo antzutu batek baino gehiago. Eta bai, gauza korrelaxe dira, baina horrela dira soilik bestela ez direlako. Ametsa litzateke udak neguago bihurtzea eta neguak udago? Ametsetan ez, ameskerietan nabilela esango didate orduan, baina ameskeria leporatzen dizuna ez aizu jo puntuaren urrunazari. Abiatu ere egin ez daitezen saiatzen ari da. Gainera aski da ametsari, helburu deitzea automatikoki gertuago eta eskugarriago egon dadin. Zergatik ez neguak uda eta udak negu bihurtu, zergatik ez gauzen garrantzia auzitan jarri, zergatik ez onartu gauzen garrantzia erlatiboa dela eta ez intentziorik gabea. Badirela beste jakinduria mota batzuk ezain errekonozituak edo errekonozitu gabeak, prestigiorik ez dutenak edo prestigiorik ez dutenenak. Hizkuntza gutxituetan sortzen direnak, ez horregatik txikiak, ez horregatik itxiak. Badela jakinduria idatzia ez dagoena, badirela titulurik ez duten jakintsuak, badirela homologatu gabeko formak eta gainera homologaziorik nahi ez dutenak, badirela garrantziarik ez duten gauza garrantzitsuak. Noski, ez dena aldarrikatzeak ez du badena gutxietsi nahi, batak ez du besteak kentzen. Batak ez du besteak kentzen. Euskara aipatzen duenak, gizon ez direnen jakinduria aipatzen dutenak, edo bazterrekoen ahotsa edo ahozko transmisio gutxietxea aipatzen dutenak. Beti sentituko da amaierako ohartxo hori bota beharra. Noski, batak ez du besteak kentzen. Ohartxo hori eman beharra sentitzen du beti batak. Eta proposatzen dut egokiago litzakeela askoz eta argiago esaten hastea besteak ez du batak kentzen. Besteak ez du batak kentzen, asko hobeto azalduko lukelako ahazturaren eta hausturaren norabidea. Nik Lazkao txikiren ikasle eta txillidaren estudiante naizen aldetik badakit esan dezaket batak ez duela besteak kentzen, eta gainera besteak ez dukeela batak kendu behar. Baina zuzen ez egotea oker egotea da. Eskerrik asko Euskal Herriko Unibertsitateari eta udako ikastaroeri. Benetan eskertzen dut irekiera ekitaldi honetan aritzeko aukera eta hitza eman izana. Eskertzen dizuet zueri ere. Orduan entzule izan zineten hoi eta orain irakurle zareten hoi. Zuen arreta. Hauek ziren esateko neuzkanak. Esateko neuzkanetan batzuk bederen. Behar bada oker nago, baina nahiago nuke okerrago banengo. Ze akaso okerrego naiteke eta hala ere zuzen eginago. Jarri behar da? Xutik egatatuko?
ikusten da? Zabal-zabalik geratzen zaizkit nere begi, nere aho. Ospital hontan sartu zirala denbora joan da luzaro. Abuztu, irail eta urrian bihurtu zaie azaro. Ta zai daude noiz irtengo edo, noiz aginduko akabo. Elkarri nola deitzen dioten buru soilxo eta kalbo. Min bizi duten biumeri begira nago. Eurengan minak badu indarra bainan bizitzan gehiago. Bakatu, laran, bainan bizitza gehiago. Egiten dute irrifarretan, begitan duten dizdira. Etxitzen duten naizta, lagunak eta eskola desira. Denborarako egin zieten laguntxoein despedida. Ta orai biak hementxe daude, hemen dabiltza juerga salto buelta biba. Tututxo batek lotuta dauzka, oxigenoan harira, bainan kontentu talasai daide, haien jolasoietan argi da, ta maitasuna behar dutenak eien gurasoak dira. Larai, eien gurasoak dira. Aita tamak hor ikusten ditut, ta nola ez konprenitu. Esperantzako eskatzen dute, arren zerbait zirrikitu. Euren aurrean nigarrein nahi ez, tabarrun ezin kabitu. Urruntzen dira umeen gandik, ta orduan begiak blaitu. Ni gurasoei esaten diet, jarraitu gogor, jarraitu. Zuen umeak indartsu dira, hemen ez da deus amaitu. Zen bizitzeko gogoa dunak, bizitzea lortzen baitu. Larai, bizitzea lortzen baitu. Ez da bat eta ez da bi ere, iruta, irunek eta iru lankarga, bider iru zenbat diru. Umeak nola gainetik endu, pesantzen gabiltze betgu, ta orain ia bakarrik geratua, ezain ez edakigu. Jazein ez edakigu. Hain emankorrak izangu eta
Hiru jauretorri ziren, presarik gabe behingoagatik, elkartu garenez hemen, igual aukera dugu gaurkoa, zera egiteko ejem, ia aztuta daukat maitea, gulen nundik hasten ginen. Barkatu. Nere eguna irumekin, hasten da eta bukatu, senarrak berri beti lanen bat, azkadian milda dildatu. Beti bezala zure jemen hori, berriro ere aipatu, ezagun dezu diferentzirik, zuke duzula sumatu, zuke duzula sumatu. Nire lastana, nire maitian, ez zaitez jarri horrela, zurekiko dut berotasun bat itzela. Ez dakit zer den berago edo, berotu zaidan xaberan. Kauen laretxe berriz mobila, ziur zure ama dela. Haien aramak une txaretan, detzen du eta kabo. Iaze parte berrotu zaizun, ez nago ziur zeharo. Aranikian pitzen dizun, bezela xeola nago. Nik eretxean horitxe daukat, iru eta gehiago. Iru eta gehiago. Amakumeak beti buruan, hor da betiko lege, eta gizona txori burua, baina eske daukat labeagori. Ta egin behar zaitut neren, ze bero ipitzen nauzu. Barkatu, asere zaudera ere, asere zaudera ere. Askok irudipena du, askok itxura utxetik. Askok irudipena du, askok itxura utxetik. Ez barruz ezagutzetik, ai, biztaratuko banu. Ez barruz ezagutzetik, ai, biztaratuko banu. Askok irudipena du, minaren naizela zorra. Askok irudipena du, minari naizela zorra, barea eta gogorra bai, barrua hautsia ez banu. Barea eta gogorra bai, barrua hautsia ez banu. Askok irudipena du, ziur noala gorengo. Askok irudipena du, ziur noala gorengo, bidean pausoa zendo, baidardararik ez banu. Bidean pausoa zendo, baidardararik ez banu. Askok irudipena du, mundoan nagoela tentuz. Askok irudipena du, mundoan nagoela tentuz, iraultzaile pensamentuz, bai etxerako ere banu. Iraultzaile pensamentuz, bai etxerako ere banu. Askok irudipena du, apala naizela oso. Askok irudipena du, apala naizela oso, hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Hitz ez da jarreraz gozo, bai mikatzetik ez banu. Askok irudipena du, ni beti naizela grazi. Askok irudipena du, ni beti naizela grazi, eginta eginarazi bai, bai tristurarik ez banu. Eginta eginarazi bai, bai tristurarik ez banu. Askok irudipena du, polit naizela talirain. Askok irudipena du, polit naizela talirain, hain eder, hain berezi hain, bai euren begirik banu. Hain eder, hain berezi hain,
guren begirik banu. Asko irudipena du egin diodala gaurbe, asko irudipena du egin diodala gaurbe, arrobe zirtzari aurre, bai zertaz arrotu banu. Arrobe zitzari aurre bai zertaz arrotu banu. Barruz mami, larruz mamu, zerbistan uragabezi. Barruz mami, larruz mamu, zerbistan uragabezi. Zuk ez, zuain zara berezi, asko irudipena du. Zuk ez, zuain zara berezi, asko irudipena du. Gira, bizi aukerak. Badira, bizitza boladakako zirkulo txikietan marrazten dutenak. Bizi garai ez jarraituetan. Esperientzia epe bat osatzen denean, berri baten bila ausart direnak. Beren jatorritik apartera abiatuak, nork daki noiz arte. Zirkuluaren marrazkia iztean, udazkeneko hegaztiak bezala, bizilekua, jendea, lanbidea mudatzen dute. Beldurik ez aldaketari, badoaz. Gogoan, oroitzapen gutxi batzuk, eta leku librea. Bizi modu berri bat kabitu dadin. Nik ere egin ahalko banu. Ez, nik ere egin ahalko nuke. Bizitzari gerritik heldu eta gira erabateko bat eman. Berak ni baino, nik bera daramadala egiaztatzearren. Beldurrak nire bihotzaren okupa etxetik bidaliko banitu. Mugitzeko beldur izatea, barrua ez astinaraztea, erdizka bizitzea dela iruditzen zait batzuetan. Badirela bizitza posiblean hitz, hor nonbait aukeran, sekula dastatuko ez ditudanak. Eta bizi dudan hau ere, badela aukera horietan beste bat. Hain zuzen, nik aukeratu dudana, edo aukeratzen dudala uste izanik, beste auturik egiten ausartu ezak uzten didan aukera emaitza. Gira etxea auzoan. Absurdo puntu bat ikusi izan diot beti, atzerrira joan eta Euskal Etxean babes hartu behar horri. Australiara iritsi berritan, Sydneyko Euskal Etxean, Tolosako babarrunak eta Ibarrako langostinoak jaten aritu ginenean sentitu nuen kontraesanaren puntu gorena. Kontrabandoko babarrunak izateak, hasix karameloak bailiran ezkutuan eramanak xarmatu zuen otordua. Besterik da, derrigorrez edo bizi beharrez doanarena. Euskal Etxeek zirkuloa itxi behar dute, irakurri genuen lehengoan. Emigranteek itzulera egin behar dute, birtuala bada ere. Herrialde zenbaitetan, egoera desorekatua dutenetan, badugu halako sorterritik erabat joan ezin bat. Beti begi bat etxerako eduki behar bat. Bihotza iman ikusezin batek tiratzen digu. Gaixotasun kuriosoa da herrimina, maiteminaren bertsio lurtarra. Kutsakorra ez, baina senda ezina. Ez da nazionalismoa, lur kontua baino, norbere lurrarena. Ez naiz batere modernoa izango, niri zail egiten zait munduko biztanle direla diotenen munduan egoteko modua ulertzea. Gira, emakumeak behar ditugu. Barka hain orokorki mintzatzea. Ez naiz ni bereizketa generiko absolutuen zale. Baina bai, emakumeak behar ditugu gero eta zidorragoa den herribide honetan. Emakumeak, motor eta sorburu, bizitzen asmatu nahi honen muinean. Euren bizi jarrera, superbibentzia sena, plazaratuko duten emakumeak. Entzuteko eta hitz egiteko modu bat, gauzak ulertzeko, jaso eta emateko era.
benetako garrantzia zerk duen bereizteko gaitasuna. Gogoan dut, miretsi dut, adibidez Malores. Adibidez, sekula protagonista ez diren hainbat egunkariako langile, adibidez. Adituak izanagatik entzunak ez diren emakume hoiek behar ditugu. Euren intereseko gaiek besterentzat garrantzirik ez dutela uste duten emakumeen kezkak. Euren iritzi propioa gutxiestera heldu diren emakumeen ideiak. Euren hitzak inor kontutan hartu gabeko haizeak daramatzala ikusten duten emakumeen ekarria. Jarrera emeak behar ditugu. Arazoa da, diodan hau ere, asko xarmangarriago litzatekeela, indartsuago, sinesgarriago, garrantzitsuago gizonezko batek esan izan balu. Irratiak zion kaletan, zela jendetza demasa, pankarta baten ostean oiuz, bete kale eta plaza. Egoera da tensoa eta basuniskan bilatraza, hemen nor bere hitzari eusten ere ez dago erraza. Oraindik entzuten dau jartzuna, hori pelota zoiasa, lurrean odola rasto batzuk ta tentsiozko arnasa. Kordoietik ara hona nabil, fotobilan ere kasa, baina kasko dun batek esan dit, hemen ez da ezer pasa. Jendaki esein du korrika, behe barruta taberna, hasi denean pelota zuen eta tiroen galerna. Lehen ere hau ikusia baitut, hainbat urtetan barrena, ikusi ez da ere pori pasada, imagina nezakena. Poliziari aurreginez, nere argazkilari xena, espaloi hutsak atera eta esplikatu leike dena. Naiz eta ez dela ezer pasa, den esaten didatena, pasa ez denak erakusten du, sarri asko pasa dena. Lehen ere problemak izan dira, orain 6 urte inguru, lan egiten nun egunkariak, ze komeri, ze apuru. Herritarrekin bat egin eta beste berri bat helburu, eta geroztik Euskal Herria dibujatzen diardu.
alperrean gaude zutani, baina nolako bi mundu. Zure zentsura, zure zetza, bortitz segundu, segundu. Baina berri honen berri emateko, nola beti gauden gertugu. Argazkirikan ez izan arren, hitzak jarriko ditu. Xaratik aldegin genuen intxala, ta hemen falta etxe maitasun jonala. Nintzen eslaria, nintzen ilegala, orai esperantza dut zuk duzun bezala. Papera beste dena emango didala. Ieslaria zinen zuk bestek bezala, zurien mundu untan ezin da bestela. Orai paradoxa da krudela itzela, ni poz bakarra daukat lorturik papela. Orai etxera lasa itzul naitekela. Etxera itzultzea zure irabaki, balin bada eskuminak etxekoren bati. Urte hontan bihurtu gaituzte bizati, ze Europan uste da hitz eta aitzaki. Paperik ez duena ez dela gizaki. Europarek badute hainbeste antuste, beren arrokeria gure buru hauste. Orain gizaki gera, gizaki ilustre, orai bertako gisa hartuko algaituzte. Azal inun honekin ez dut asko uste. Etxetik joatea da aski kastigu, gu bezala badabil zameika testigu. Orain gure papertxo ta gure iskribu, naiz kolorea menpe gabiltzan betigu. Berriz ere laguntza bidaliko digu. Gura ez begiratu burutik alaken, zori gaitza besterik ez du eman aurten. Europa guzurien sorgin gurpil baten, paperik gabe zaila etxea izaten, ja orai aterpe bat lortu genezaken. Esan ziguten hau zala, pagotxaren erresuman, baina gaueko lanean hemen gabiltza zesuman. Negotzean jantzi gutxiz, dijo agure jarduna, lanerako da gaua eta lanerako da eguna. Nolabait salbatzen dugu
gure presente zurruna, biharra etorkizuna, guretzat beti lurruna. Gizon bat dijoa txofer, nigatik ordaindu duna, ez dakit bera alani, hemen orden erruduna. Ez dakit bera alani, hemen orden erruduna. Miribilako rotondan, errekarri, zerrekarri, bezelaxe egin ditut, mila buelta errukarri. Geratzen dira kotxeak, tagu begira elkarri, beraiek etorri esan, taguk dirua ekarri. Nahi bezelako bezero, atseginik ez da sarri, ta askotan gizan orain autoan estuta larri. Ertzain auto bat atzetik, eta sirenak aldarri, baietz bera libre utzi, tan eri isuna jarri. Baietz bera libre utzi, tan eri isuna jarri. Nerbioi ertza San Francisco, Mercedetik ta somera, ordoa gure iesa, ta iesaren errobera. Nire animoak dabiltz, oraingora keropera, nire ezkerreko jaunak ez dirudio oso onbera. Ta ertzainak harrapatzen, ez pagaitu ere zera, pentsa zenbaterakoa izango dudan plazera. Horrelako sea baita, gu prostituton papera, irabazten dugula ere, galtzen ateratzen gera. Irabazten dugula ere, galtzen ateratzen gera. Miska. Sortzeko kapaz. Erreleboetako lasterketa bat da hau, maratoi bat. Helmuga batetik, arrazoi batetik besterakoa. Egunkariaren manifestaziotik, homosexualen adopzio eskubidearen aldekora eta Irunbegira gero ikastolen hauspotzera. Erreleboka, askatasun txikien alde, erreleboka inposaketa handi bakararen kontra. Manifestazio bera da beti finean, bertsio ezberdinetan. Hiru hizkuntza mintzo dituen herriaren oihua, hizkuntza bakarren jakintza uste absolutuaren auzo lotsaz. Koloretako bizi modu nahiaren kantua, belaunetik beherako gona urdin ilunak eta gerrikoetan sagailak inposatzen dituztenen gizartetik ihesi. Oinezko pauso txikiena, autobideen zarata artean, hitzaren oihartzun. El euskaldun ez sinduda minoritaria lokura zioen dezimatan sarasuak, monolingüe espainiarek ulertzeko moduan, eurek mespretsurako erabiliko luketen arrazoia bera maitasunera ekarriz. Zoramen ameslaria geurea. Garaiz kanpoko egomantiko egoskorrena. Erdiak kituta ere, elkar ikustean, irribarretxo bat sortzeko kapaz. Ez dugu gutxi balio. Zoro maitagarriak gara.
Gizartearen joera batek oten indun ona bultzan, nere bizitzan egiteraino ogen besteko doikuntzan. Ama bakarra izan nahi nuen eta jaso dut laguntza, tratamentutan nekea eta osasuna ta dirutza. Ta azkenean zabaldu da nire ametsaren kutxan, ume txiki bat bilakatu dut nere bizitzaren funtsa. Lehen ezaren utxa nuen ta gaujizan ondoko funtsa. Larai, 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 gaujizan ondoko funtsa. Hain pozgarria behar zuena izan zitekenik itxa, bera negarrez, bera oiuka, bere ezpainetan bitxan. Eta nik nola ondo ez dakidan nola den amalangintza, umearekin nabil nola baitezin aurkiturik giltzan. Nere lagunek ta medikuek, aizea holkularitza, iala urte eta erditan, tratamentutan gabiltza, nik ez dakitze puntutara arte behartu behar den bizitza. Larai, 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 behartu behar den bizitza. Ez dut esango ume txikiak egiterik enbarazu, bainan batzutan erortzen hau, bainegaj egiten du gartxu. Nola liteke izain hain txiki, hain handita hain ahaltsu, egunen baten hasiko zara ta egingo didazu kasu. Triste eta pozik, pozik ta triste, mila sentipen jotasun, xiringa baten genea bainan, nere aurpegia daukazu. Ta luze gabe adiskide izan beharko garanitazu. Larai, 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 beharko garanitazu. Eliteko kirolari batzuk dira Maialen Lujanbio eta Unai Agirre. Eta zenbait produktuen publizitatea ikiko eskaintza jasotzen dute. Eta Maialenek dio baietz berak egingo dola publizitatea eta Unaik ezetz. Ia, zer dioten? Hemen dirua baita kontua, nola ez esan akabo. Futbol zelaian egiten dugu, izerdi eta ultrago. Real Sociedad ezearita, txinoei salduta nago. Ta honezkero zer inporta zait, pixka bat saldu xeago. Ta honezkero zer inporta zait, pixka bat saldu xeago. Real Sociedad esea jarri, degu zerura bidian. Gauza hoiekin
larritu xamar, nabego unai aspaldian. Edo zer gauza eileikelata, nago beldurra kaibian. Diru beharri izango banu, egingo nuke agian. Diru beharri izango banu, egingo nuke agian. Bederatzia bizkarrean ta, oraino paro zabiltza, promesa eta errealitate, dena parra dena bitxa. Baina utzi ezkero belauna edo, sartatu iztarreko mintza. Unai esnatu laburra data, futbolarion bizitza. Unai esnatu laburra data, futbolarion bizitza. Barkatu baina, hau izango da, segun jarri tamaina. Ni familia xume batetik, etorri naiz ala jaina. Gure bizitza oso laburra, degu futbolean baina. Urte betean irabazide, nornaik bizi osoan aina. Urte betean irabazide, nornaik bizi osoan aina. Nahikoa diru badezu behintzat, hortan ez erala baintzen. Nik ala ere segitu nahi dut, hanku kontua bikaintzen. Ta horra saltzen naiz kremekin edo, txampua zilea zaintzen. Futbolarioi ez diguteta, pentsatzearen ordaintzen. Futbolarioi ez diguteta, pentsatzearen ordaintzen. Berak zipitzi ez du pentsatzen, gogorra izan da gero. Nere burmuinak kontu honekin, orain daude bero. Baina sekula saldu ez naizenik, ere etzazu espero. Sagarduana igual eingo de, unaik eskatu ezkero. Sagarduana igual eingo de, unaik eskatu ezkero. Bueno, barkatuko didazue, nire protagonismoa nahia, baina hondi lagundu behar diot. Bai. Orkazpenen brazek? Zerekin, noski. Bat, hiru, ez da? Igorriak. Vale. Atxaldeon, bertso hauek Bekeko 2013ko finalean
Amarreko txikian egindako lanak dira, Maialenek eta Igor Elortzak kantatu zituztenak. Hau gaia autobusan dijoazte elkarren ondoan, Maialen telefonoz hitz egiten ari da, eta aipatzen du nola bere bikotekideak tratu txarrak ematen dizkion, eta negarrez ari da, telefonoa etxi eta orduan Igorrek musu zapia eskaintzen dio. Beraz behin izan zena egizko maitasun, bihurtu da ez bero ta ez etorkizun. Negarrari zapiaz diot gaur erantzun, eta denerako prest nengoken ientzun. Malkoiek benetan lehortu ditzazu. Laguna bihurtu zait, baita lez putre, nere begi ertzetan malkoak ditute. Musu zapia ematen, araze jardute, zapia hartzen dizut, keinu horren truke, eta musua ere eskertuko duke. Beraz eskatu eta eman da aski du, mundu hontan berdintxu gabiltza betigu. Bakarrik sentitzea oi dugu deskuidu, ez zara beti izango zu bere gatibu. Hortik irten liteke ni nauzu testigu. Zuk ere pasatua, egunik beltzena, ez dakit bat berdina, ote garen dena. Orain mine ematen dit, senarran izenak, ez ninduen maitatu, maitaletzena, ta odolik gabeak, zauririk latzena. Zauri hoientzat eman dizut lehen zapia, konpartitua baitut zure lubakia. Azaldu nahi nizuke ondo zergatia, neure arreba izan zen behin ikaratia. Nahi baduzu hartzazu ere zenbakia. Ba eskertuko dizu, ta zuri hori zor, kale untzean didan nere hainbat mintxor. Telefonoz nenbilen, ez darria Igor, zuk entzutea behar,
Kosmetiko iragarkiak izar ieskorrak bezala datoz, doaz. Desioak posible litezkela iradokiz. Ez zahartzeko kremak edo are, gaztetzekoak. Negozio eta existentzialismo nahasketa poto delikatuetan salgai. Zientzilariak bizi kinka funtsezkoaren erantzun bila. Zergatik zahartzen gara, posible da prozesu hori etetea, posible hilezkortasuna, denboraren joana hil alabiziko korapiloa zaigu. Geure bizitza, munduan bizia sortu zenetik izan den unerik garrantzitsuena uste eta. Mundutik areago omen espazioa, eta bat-batean planeta berri bat. Gaztea, milioi bat urte eskas. Eraztunak inguruan, zuaitzek barrurantz bezala berak kanpora. Emandako milioika jirabiren argi arrastuak bailiran. Zailda espazioa ulertzen mundua ere ulertu ezin dutenentzat. Zenbat loda milioi bat urte, zenbat bide 220 argi urte, eta gu egundo izan den gertaerarik importantena ginelakoan. Gure bizitza gurea zelakoan, eta ez, gu izan biziarenak. Zer gara ba, argi instant bat, interruptorea saka eta pizu orduko funditzen den bonbila. Bitarte labur horretan azalean ukendoak eman eta eman. Arratsaldeon. Zerunaiak ekarri zintuen zu hiriko uso. Egan ezin den lekura. Aukera ugaritasunak, teilatuek, kontainerrek, kaleko bankupek, dena handi eta berri. Aizerik aspaldian sentitu ezak bertakotu zaituzu, hiriko uso. Egun eta gaurik gabeko ordu jarraietara. Urtarori gabeko temperatura grisera. Espaloien kolorea hartu duzu, hiriko uso. Argia eta argiztapena bat diren lekuan zu, apenas zeru lerro bat teilatutik teilatura zintzilikatuta. Lurrari so bizizera, hiriko uso. Pauso txiki azkarrei lepoarekin tiraka. Munduak ikusi ere ez zaitu egiten jada hiriko uso. Ostiko saioren bat noizin behin eta esku aur zabal bakanak. Arri txintxartu dira ogi apurrak, hiriko uso. Oroitzen aldituzu udazkeneko zeru gorriak. Badira orain ere, badira bai, baina ez zuretzat. Hautsak jandako beso bik asmatuko lukete berriz egan. Han, jatorrian, usoek oraindik egan egiten dute, hiriko uso. Egan egiten duenak tiro arrisko diozu, baina alperrik da. Bizitzak baditu tiro guztiontzakoak. Zeuk, ziudadearenak aukeratu aldituzu, hiriko uso. Asteburu honetan gogoratu naiz kubatararekin. Nola, Kuban bizi izandako euskaldunez esaten zuen, abiatzen zirela ibiltzera. Inora iristeko intentziori gabe. Joan baino ez. Eta aldapaigo. Zer, gero berriro jaisteko. Euskaldun zoroak. Gogoratu naiz, mendizurietatik albiste beltzak heldu direnean. Asteburu honetan pentsatu dut, oinez dabilenaz hala pentsatzen zuen kubatarrak, zer pentsatuko zuen autoen ziztuaz eta presaz. Hemengo ritmoa ez da Karibekoa, ez dantzan, ez bizitzan. Eta errepide grisetatik albiste gorriak datoz. Asteburu honetan irakurri dut, aur jaio berriaren lehen keinu mundutarra,
besarkada dela. Eta zaharrak ere, ohean ilurre daudelarik, besoak jaso gura hiltzen direla. Bi hegada horien artekoa dela bidaia. Besarkada atseginak biren arteko gauza dira. Gero, badira biren arteko bakarraren besarkadak ere. Mingotsak eta gogorrak. Atzetik etorri eta ustekabean bizkarrean salto egiten duen lagun zakar bat bezalakoak. Hala etorliteke pare-paretik uste izan gabe. Kamioi handi bat. Edo mendia bera elurretan erraldoi zu besarkatzera. Santa da eguna, beti bezpera deguna, ohitura batzuei etzaie inoiz, iristen biharamuna, iristen biharamuna. Ez etzaia sozunarrak, gizonak jainko lurtarrak, moztu zizkion bularrak, moztu zizkion bularrak. Leiotik bota du aurra, kolpeak hautsi intxaurra, botere ez da inbeste aldatu, 20. mendetik eta gaurra, 20. mendetik eta gaurra. Aterikate kantari gatoz, makilta otso zengu, etxe ontako nagusi jaunak, etxeko Andrea jotzen du, etxeko Andrea jotzen du. Kolpe eta kolpe aldaba, hotxa mututu zalbaga, baserri ontako sabazarrak, erabiltzen du alaba, erabiltzen du alaba. Kalean jatorziaro, etxean dena birao, senarronaren labanak zeuzkan, odol gorrizko iao, odol gorrizko iao. Labana zorrotza hortan, garrasinin bat haotan, zuaitzak gizon bihurtzen dira, pasadizo itzalortan, pasadizo itzalortan. Taldera soa niena, pizti bakarrak nahiena, territorioa markatu nahia, koloniako haiena, koloniako haiena. Kalasnikov bomba maki, bizitza merkeri dabil, gerran gizonak hiltzen dituzte, Andreak bortxatuta hil, Andreak bortxatuta hil. Atxeden bat eskupetak,
botak kenduta apretat. Neska gazte bat mereziko du, udariaren apetat, udariaren apetat. Aurrera goaz den aldatzen da, denbora pasa enean. Den aldatzen da, aldatzen ez den, oinarri baten gainean, oinarri baten gainean. Adios orain esaten diot, Santa honekin batean, beti bezperan bizi gaitezen, zorionez tapakean, zorionez tapakean. Santa ageran eguna, beti bezpera deguna, ohitura batzuei etzaie inoiz iristen biharamuna. Ezetza jasozun arkak, gizona jainko lortarrak, zahageda gure martiriari moztu zizkion bulakak. Aterik ate kantari gatoz, makin ta ahots ozen du, etxe ontako nagusi jaunak etxeko andrea jotz. Bakoitzari berea. Etxe guztietan behar luke ume txiki baten bizipoza, esan izan du beti gure amak. Denok behar genuke pertsona zaharren batekin harremana izan, esan ohi du lagun zahar gazte batek. Gizarte honetan ordea, bistan, adintalde bakarra existitzen da, gazte helduena. Horregatik da egungo mundua lineala, ondogabea, berdina, ikuspuntu bakarretik ikusia delako. Mundua hiru dimentsiokoa, volumenduna, alegia mamitsua izateko hiru ikuspuntu behar lituzke. Umearen behetik gorako begirada berria, gazte helduaren aurrerako soernea eta zaharraren goiti beherako begiratu betea. Baina aurrek eta zaharrek ez dute ikuspunturik, ez hitz aukerarik. Are, euren hitza kontuan hartua den apurretan, galdera beti da helduen eremutik egina. Erantzuna ere helduen eremurakoa dadin. Eremu zilegi bakarrerakoa. Bakoitzak bere zeresantxoa izan dezan ordea, lehenik bakoitzak bere galderak behar ditu. Oraintxu ohartu naizelako diot, niri bertso munduan, erantzun pertsonal zantzuren bat, orain ikusten hasi berri naizen galderak, orain 10 urte egin zizkidatela. Kazetaria zara, zure azken artikulua da. 1500 karaktere, ia betiko erara,
nere iritziz osatu ditut, hor gelditzen dira. Nere afizio ta ofizio, hainbat urteko pasada, egin dut eta orain atzeruntz, itzultzen dut begirada. Del olmok dios ta justizia, uste zendun zezalaba. Gure justizia zuentzako prestatutako zelda da. Beraz begian uzten dizuet, nere azken zertzela da. Lehen idatzi nuenagatik, naramate kartzelara. Badaukat nahiko esperientzia, badaukat nahiko edade, behogei urte kazetaritzan, jadanik ez naiz nerabe. Euskal Herriko prentsan zentsura, aztertu nuen goita be, tara orain zentsuran bera, nere atean parez pare. Ai Espainiko legeta arau, ze ustel ze mintze grabe. Ai gure hizkuntza txikituari, zenbat kolpe doakabe. Naiztan izeldan egongo naizen, letrarik idatzi gabe, nere ideiak milaka lagun, honen burun bizi daude. Ez dakit zein dan gure erruan, baditugu zenbait kargu, ez jakinaren zamastuna, latzarastaka dakargu. Hau da bengantza, hau da zigorra, eta biktima geragu, politikarin batek emana, gu isiltzeko enkargu. Arnaldoz eta beste zenbaitez, datorkitzen baitak ordu. Erigintzan ari zeratenez, eskuz esku orduz ordu. Letrak isildu nahian gabiltzan, gatazka hau ala modu. Idatzia izan, hitzezkoa izan, baina hitzak konponduko du. Egunon ustez atzo zenbiltzan ta ongi, nilo gureak nagota zu berriz grogi, hori bait bargauean zu zenbiltzan jori, kendu ezazu tonto irriparre hori. Sexua suertea da eta ez da luxu, bargau ez dena irrintzita izerdi putzu, zuk berriz behakoa serioa duzu, duzun inbidio gezimeldu zaituzu. Batzuentzat bizitza berota maitasun, beste ontzako berri sasi eta asun.
sexua suerte dela hala dizutentzun, ta antza dena zeuri tokatu zitzaizun. Izan ere zuzaude hainmukertaekin, ez dezu ligatuko jarrera horrekin, baino bak zeure kabuz alzenuenekin, gure etxeko efektu espezialekin. Lo gure nintzen baina belarriak harin, alboan bazen zenbait sexu joko gordin, diozu nik gozatu nezakela berdin, ta zeinek esan dizu ez nuela egin. Zu tristetzeko ez dut hainbeste interes, baino irrifarre bat egizu mesedez, zer nolatan zabiltza bizaia da juez, egin igual zen dugun baina gozatu ez. Zuek familia fari hontan, gaur bildurik elkarrena, Gabon gaueko betiko itura, mingotxonek dakarrena. Nere aulkirik etzegon utxik, ta horixe da txarrena, baina hemen ator alabardi beltz, mespretxatua errena. Aspaldikusi ez nauzuena, ez da hori zuen pena, nahiko arazo eman nizuen, esan behar badadena. Ta luzerako alde ginuen, banunta aski problema, kasu batzutan iesa baita, aukera zentzuzkoena. Kasu batzutan iesa baita, aukera zentzuzkoena. Jada ez dira ez 80, baina neri errepara, azala zimel kolore zuri, ai inork ez nau anpara. Badakizue ze hauts horizta, sartu oiden zainetara, haren bilata arekin beti, berdintxu zein eratara. Hainbeste oker egin dut hemen, hau jakina ez aldaba, burua makurta lotxaz gorri, jodut etxeko aldaba. Amari hainbeste gauza lapurtu, nizkion lehen eta ara, zure pitxirik ez dakart baina, hemen da zure alaba. Zure pitxirik ez dakart baina, hemen da zure alaba. Gaztea nintzen, ederra nintzen, gure herriko erregin, dena lorea behar zuena, bilakatu zen erremin. Ta bizioa, ta desioa, batzutan bere izi ezin, kontrolatzen dut, neuk neurtuko dut,
nik neronen baitarazin. Baina sorteak bizkarra eman, familiak ere muzin, etxera bueltan gaur humil nator, irrifarretxu atsegin. Barkamen eta azalpen beharrik, ez daukazuen nerekin, ta neri ere mesedez utzi, isilik geratu nadin, ta neri ere mesedez utzi, isilik geratu nadin. Gero hobean peskizan, helduta bertan bizizan, legez paperak onartu arte, bazen baina etzen izan, bazen baina etzen izan. Izan naia ernetako, Euskal Herri mendetako, auzoek ala sinatu arte, bazen baina ez benetako, bazen baina ez benetako. Genetako hizkuntz doai, hemen euskara egina ai, ondare universal egin arte, bazen baina ez bizigai. Bazen baina ez bizigai. Amodio gehi zailegi, gaitzerdi minik balegi, eskubide izendatu arte, bazen baina ez zilegi, bazen baina ez zilegi. Aurren hitz bitxi berezin, iritsi nahi du iritsi, adin nagusi bihurtu arte, bazen baina ez iritzi, bazen baina ez iritzi. Iritzita kriterio, emeak boz barez dio, boz ozen batek hori esan arte, bazen baina ez serio, bazen baina ez serio. Adineko persona bat zara, zure 3 seme-alabek txandak egiten dute zure zaintza. 82 urte beteta ihartu zori den zuaitz, azal zimurrak pilatzen ditu nere ajeta nere gaitz. Bizitzeko da berandu eta hiltzeko oraindik garaiz, etxerik etxe alderraina bil nere Andre triste bisaiz. Berriro ere maleta bete nere arropa eta gaiz, sekula ez naiz traba izango naizina egin nuen maiz. Zina egina nuen bai baina horretaraxe heldu naiz. Larai, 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 horretaraxe heldu naiz. Zardadeak beroa ere bilakatzen du epela, seme-alabek hartzen naute eta poztu behar dena dela.
Zaintzen didate nere dosia ta errezeta papela. 3 hilabete denbora neurtzen ari balira bezala. Ta gero triste agurtzen naute ezin ziteken bestela. Atetik bera ateratzen dut beti pausaje goibela. Iruitzen bazait aitea istean irri egiten dutela. Larai, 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 irri egiten dutela. Trimestrekako ziklotan arabanoa ezin amaitu. Orain alabak hartu behar nau, orain bere txanda baitu. Nere zaiantxe egongo daura, ta akaso begiblaitu. Amona xarra etxean zaintzen, aize gazte ez gogaitu. Baina nik zer egin nezake jarraitu eta jarraitu. Indarrik ez da, baina bihotza oraindik ez bada aitu. Eriotzaren zai bizitzea ezin zaio bizi deitu. Larai, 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 ezin zaio bizi deitu. Alare, Maialenek beti ez ditulako bertsuak kantatu izan, eta kantatuko izue, seguru asko jakingo ez tezuelako, lehenengo bere finalian, eskolarteko finalian, Lauoinak emanda kantatu zuen bertsua. Igualpeak lagunduko ditu. Lauoinak zian, parranda, etzanda, edanda, eta txanda. Eta hau kantatu zuen. Gaur gabian ere aitak egin du parranda, goizian aurkitu dut lurrian etzanda. Segurunez gabian zetorren edanda, atia orain degula beraz nere txanda. Eta kamera hor dagoelako. Bai, etorri zuekone, etorri eskadare zeren. Atziak, gu, abez batza. Bai, konuan Eli jartzen. Eli. Bai. Bai, eskerrak. Gogoratzen naiz lehengo amonen, zapi gaineko gobaraz. Gogoratzen naiz lehengo amonaz, gaurko amazta alabaz. Hoxeita zuei mila zorion, nire esmenaren zirraraz, tamaituko dut txapel zati bat, zuek guztiontzat lagaz. Gure bidea
eta posta upadaz, herri hau sortzen segidezagun, euskaratik ta euskaraz. Herri hau herri egin aldugu, zer du bizikidetzak, zenbat eman du euskalduntzeak, ez behar beste guretzat. 40 urtetan garaia da, egurasteko ametsak, akaso hortan bertsolaritza, ona da adibidetzat. Beti ez du goitik bera egiten, transmisioaren ertzak, guk beti gora ikasi dugu, ta zabaldu muga ertzak. Lehengoekin da gaurkoen gandik, txapela gerokoentzat. Lehengoekin da gaurkoen gandik, txapela gerokoentzat. Bueno, ez da oraindik bukatu, zeren guk eskatu diogu Maialeni, zerbait esan behar digula. Hainbeste entzun, orain berari da. Ale, Maialen zuekin. Bueno, laur, ja nekatuten goziat eta... Azteko, eskerrik asko antolatzailei batez ere, eta eskerrik asko zuei, hemen egontzeatenei, bereziki hasieratik egontzeatenei, baina baita tarte baten egontzeatenei ere, parte hartzeko gogua azaldu ezutenei, eta parte hartu dezutenei. Niretzat, ore bada, ez, irakurtaldia nire lanen gainean egindako izatea, pixka bat abrumatu ere sentitu nintzen, proposatu ziatenean, baina, ore bezala hartzen dut, poza handia hartu nun, eta aitortuko izuet lotxa pixkat ere emate ziala, eta gaur lotxa pixkat ere pasa detela, ez. Baina, pixka bat iruditzen zizaidan nire 40 urtetako, nire bizitzako argazkiak, nire diapositibak eakustea etorri banitz bezala, ez, edo etorri bagina bezala, eta egia da azkenean norberari askotan impresio desente ematen dio bere burua argazki zaharretan ikusteak, ezta? Eta normalki ez duzu zure burua ondo ikusten, edo ze zima, edo ze ropa, edo ze jarrera, edo... Eta, testuekin edo egindako lanekin, neurri baten hori gertatzen da, ezta? Oain 20 urteko testuak irakurri eta pixka bat apurua ematen dute, lotxa, hasiko zeinak ez zuzentzen, eta hasiko zeinak, uste dut, ariketa interesgarria dela eta humildade ariketa bat, edo osotasun ariketa bat, zu izan zinena onartzea, ez? Nerabetan izan zinena zima horiekin eta erropa horiekin, eta gero izan zinena ustezko jakituri horrekin eta ausardi horrekin, eta gaur egun zerana osatzen duten zu guzti horiek onartzea, nahiz eta gerora ez hainbeste gustatu, edo momentu batzutan sorpresak ere hartu ditut, batzutan esan, hori hona zan, nahizu, hori hona zan. Eta, ez dakit, bide horrek ekarri nau, eta hori izan naiz, eta holako gauzak egin ditut, bere akats, bere azertu, eta, ederra izan da niretzat holako panoramika bat egitean nire bidearena, ezta? Eta, eskertzen dizuet denei zuen parte hartzea, testuak hobetu ere egin dira, hola irakurrita, kasu askotan, beste zerbait ematen zuten, eta, bersoak ere, konturatzen zera zer dan momentuaren eta testu inguruaren garrantzia, ezta? Ze testuak gero bersoak paperian ikusita edo irakurrita,
zerbait falta du eta era berean beste zerbait bihurtzen da, ezta? Baina ederra izan da, zuek eman diozuen aldaera, bai gitarrekin, bai zuen 2 ahotsetan, 4 ahotsetan kantatuta, eta zer esanik ez testuak irakurri dituzuenak egin dezuen alegina. Asko estimatzen dizuet, eta oso pozik eta orez beteta eta lotxa puntio batekin. Eskerrik asko denoi, eta gaur kantuz eta hitzez ari geran ez, nik ere kantuz bukatuko dut. Osasungarri da egitea norbere buruaz barre. Tarteka perlak aurkitzea eta inoiz jartzea asarre. Bersolaritza eta hizkuntza Euskal gozentzat larre, egiten duzun lanaren gatik, mila eskerrak elarren. Bersokiderik gabe utxutxa litzateke nere lana. Euskal prentsarik ere ezpalitz alferrikakoa dana. Etzait inporta hainbeste nik lehen kantatua eta esana. Baina bai oiek irakurtzera zuek etorri izana. Ta gure berso, ta gure testu, gure fikzio fantasi. Gure kritika, gure ideia, gure umore eta sasi. Hainbeste gauza aditu dira, egin dudan denak hasi. 40 urte gaur isten dira, ta beste 40 hasi. Nahiago dut hemen, mire, Koldo, Kristina. Argazkirako izan. Hau da, lan taldea. Beti, makumeak lanean, ikusten? Lan pixkat hartu ezue gaina, bilketan eta bilaketan eta... Bai. Azarotik baino, lan egiten dugu, orduan esker zuei etortzeagatik. Oso pozik egin du. Oso pozik gaude, eta guain aperitifa hartuko du. Itxo. Aperitifa baino lehenago, Kristinak uste dut zerbait ekarri behar duela, eta hor ez dakit Juanita eta Ibetek badutela beste zerbait, eta ez dakit. Egindako, bilduma, baina aurrek apaindu dute, Hendaiako aurrek apaindu dute, udalekukoak eta Centro de los Hijos horiek ere, egon diren guztiak. Eta gainera izan dugu garazo txiki bat, zeren aur batek nahizun, haitu da apaintzen, eta absolutuki nahizion ordun eman Maialeni liburuak. Bakatu baina hori bukaeran da, baina ezin diot eman orain, eta segi, eta azkenean, baina eman ezin da. Hori akialarren partez ere, gaukua fisa. Domina. Oso ondo. Gure etxean ebateko. Eskerrik asko.
Begira zazu, merezi du, begiratzea zer dagoen barrenan, merezi du. Bertako produktuak. Eskarrik asko, hau aperitifako. Eskarrik asko, hori etxea emateko. Oso ondo estimatua. Ximaurra? Bai, izango dira, bai. Kutixiak. Bai, kutixiak dituzu. Posatzeko. Eskarrik asko. Bueno, hola. Orain bai, eskatuko dizuegu, pixka bat kanpot, bai, baztertzea, mailak eta jarri behar ditugu aperike bat. Jaso ingo ditugu, ez? Cadillac regato, un año. Cadillac un año carré. Cadillac un año carré.